Egun on, Pelli. Ondo esan beharko, lehenengo aste sasi normal hau edo kontrolatu dugu, edo kontrolpean jarri dugu, eta gaur asteburuari ongi etorria egiteko prest ere bagara, den dena esaten hasita, gogoz hartuko du biharko eta etziko asteburua, bai. Tira, bai, Ana Maritorena gurean da, eta berarekin arte eszenikoak agendari begira jarriko gara, eta Asier Hormaza izango dugu gurekin, estreinaldi giroan, dabil Hormaza, eta tira, gure uhinetan, labankadaren lehen denboraldian ere engantzatu genuen, eta gaur gogoratuko ditugu horiek, bestelakoak, ibilbide luzea duelako, baina baita, nolabait, hurrengo egunetan eta hurrengo asteetan ere, publikoari erakusteko dituenak, Palestina antzeztokira egitasmoaren inguruan ere ariko gara, la Fundición aretoaren arduradunekin, street artaren inguruan, ariko zaigu Eneko Iturbe, eta hor, hainbat, polemika eta street artaren esentzia eta kapitalizazioaren inguruan ere jardungo dugu, eta tartea balin badaukagu behintzat, FOMOaren, pixkat, kanpo geratzearen edo zerbait galtzearen inguruko kontzeptu hortatik abiatuta, beste bi kontzeptu planteatuko ditugu. Pixka bat murgilduko gara, denok ere nahiko harrapatzen gaituen, FOMO delako horren, giroan. Gainera, Saharari kantari ekitaldia otsailean izango da, eta uste dut, bertarako sarrera batzuk zozkatzen hasteko unea ere, iritsi zaigula beraz hauxe menua gaurko ostiralerako. Zuri berdin, Pelli. Naiz Irratian, bigarren kafea. Egun on, urteko asterik gogorrena gaindituta, ostirala iritsi da. Gabon egunen osteko lehen lanegunak ez dira errazak izaten, baina bagoaz martxa hartzen, gora bihotzak. Gora bihotzak oso, oso, oso gora, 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 goraino, zeruraino. Izan ere, hainbat herrialdetan globoan igotzeko eguna ospatzen dute gaur. 1793an Jean-Pierre Blanchardek globoan egindako lehen hegaldiaren omenez. Filadelfiako Walnut Streeteko presondegiko patiotik globoa jaurti eta Deptforden, New Jerseyn lurreratu zen. Esaten dutenez, egun horretan hegaldiaren lekukoetako bat George Washington presidentea izan zen, eta John Adams, Thomas Jefferson, James Madison eta James Monroe presidenteak ere bertan izan ziren. Oihana, Eneko, zuek globoan ibili zarete inoiz? Ez. Bai. Zu bai, Oihana? Bai. Gero kontatu behar diguzu. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina hegan egiteko. Baina hankak, lurrera ekarrita, gaur urtarrilak 9 energia estatikoaren mundu eguna ere bada, pentsatzen dut, egunaren aukeraketak arrazoi zientifikoren bat izango duela, baina gaurko efemeriden protagonistengatik ere izan zitekeen egia esan. Ileak tente jartzen baitzaizkigu gaurko protagonisten energiarekin. Elektrikara sentitzen dugu Louise Michelen gutunak irakurtzen ditugunean. Sua sentitzen dugu Simone de Beauvoiren hitzak topatzen ditugunean eta kalambreak sentitzen ditugu Joan Baez entzuten dugun bakoitzean. Goazen lehenengoarekin ba, 1905eko urtarrilaren 9an, Louise Michel hil zen Marseillan, bizitza osoa zapalduen alde aritu ostean. Irakasle, idazle eta iraultzaile frantziarra izan zen. Personnel, l'image du renoncement, le moi n'existe plus en elle, son être est tout au dévouement, pour ce cœur vaste et secourable, ivre de solidarité. Le seul air qui soit respirable, c'est l'amour de l'humanité. On la condamne, elle le défie, son juge 1871an Marxek langile klasearen zeruari egindako erasoa, deiturikoan parte hartu zuen Louise Michelek, hau da, Parisko komunan. Ordurako eskolako maistra gisa aritzen zen modu autonomoan, aktibista errepublikar nekaezina zen, emakumeen zirkuluen antolatzailea, idazlea, opera konpositorea eta poeta. Era berean, bere pentsamendu errebeldea ondua zen, eta 1871ko martxoaren 18an, Louise Michelek Tuilerietako jauregiaren hartzean parte hartu zuen. Gainera, petrolerak deituriko taldearen parte zen. Kalera irten ziren emakumeak Parisko barrikadetan parte hartu zutenak eta bere belaunaldia harritu zutenak. Hezkuntza, bizitza, informazioa, manifestazioa eta adierazpena bezalako eskubideen defentsan aritu zen, bereziki emakumeen eskubideak erdigunean jarrita. 1905eko urtarrilaren 9an zendu zen eta esaten da 12.000 pertsona joan zirela bere hiletara. Ba, beste pentsalari bat aipatuko dizuet. Gaurko egunez jaio zen Simone de Beauvoir 1908ko Parisen. Mojen ikastetxeko hezkuntza katolikoa jaso zuen, baina 14 urte zituela, jakin-min intelektualak fede krisia eragin zion, eta matematika, literatura eta filosofiarekiko interesa sendotu zitzaion. Sorbonan, filosofian ikasketak, Jean-Paul Sartrerekin harremana, irakaskuntza, Le Temps Moderne aldizkaria eta nola ez, liburuak. Gai politiko, sozial eta filosofikoei buruzko eleberriak, entseguak, biografiak eta monografiak idatzi zituen. Bigarren sexua, adibidez, feminismoaren bigarren olatuaren bultzagarritzat hartzen dena. 1986ko apirilaren 14ean hil zen eta bere hilobia Montparnasseko hilerrian dago. Simone de Beauvoirek hautsak harrotu bazituen bere idatziekin, Joan Baezek hautsak harrotu zituen bere abestiekin. Protesta kantaren erregina gaurko egunez jaio baitzen 1941ean. Ahots indartsua, zorrotza, soprano baten tesituratik hurbil, vibrato kontrolatu batekin, 60ko hamarkadan bilakatu zen protesta kantuaren ikur handia Vietnamgo gerraren magalean. Hippie mugimenduaren alde, Txileko diktaduraren aurka Nixonekin zorrotz eta Kataluniako mugimendu independentistaren alde. Joan Baez beti errebelde. Duela hilabete abesti berri bat argitaratu zuen. Abeslariak azaldu duenez, Donald Trump etxe zurira itzultzeak estudiora bueltatzera eraman zuen eta bertan protesta kantu berri bat grabatu du. No Kings izena jarri dio, eta gaia presidentearen autoritarismoaren aurkako manifestazioen leloarekin bat dator. No kings, no kings. No walls, no judgments, no oppression cowering. No kings, no kings, no kings. Every color, every culture, every language, every creed. No kings, no kings, no kings. Elektrizitateari helduta, olinpiar jokoetan domina bat irabaztea ere gauza elektrikoa izan daiteke. Eta entzun bitxikeri hau. 1874ko urtarrilaren 9an, gaurko egunez, Jose de Amezola jaio zen Urkabustaizen. Joko olimpikoetan domina irabazi zuen lehen euskal kirolaria. 1900garren urtean jokoetan izan zen eta urrea eskuratu zuen puntista gisa Juan de Villota Kantabriarrarekin bikotean. Domina hori irabazi zuen lehen euskalduna dugu, baina garaipen erraza izan zuen. Partida bakarra zen jokatzekoa Durketi eta Etxegarai ipar euskal herritarren aurka, baina hauek jokatzeari uko egin zioten. Hala ere, 2004 arte Nazioarteko Batzorde Olimpikoak ez zituen Amezola eta Villota txapeldun olimpikotzat hartzen. Antza denez, joko horien anabasa estatistikoak eragin zuen orain dela gutxi arte lehen domina olimpiko horren berri ez izatea. Eta jakina, puntista bikote hark ez zuen inoiz domina zintzilikatu ere egin, eta ez zuen inoiz haren lorpenaren berri izan. 150 liberatan baloratutako artelanak jaso zituzten sari gisa. Pilotari, pilotari, txoinekotan txuri-xuri, gerriko zurdin ta gori, euskaldunen ezaugarri. Benetako kirolari, zu zaitugu pilotari. Ai, ai, hori, hori. Hau ba, Goxea, partidu hau irabazi berri hau, eh? Heldu, heldu. Ezker eta eskubia, sendoak eta garbia, begia berriz argiak ta nolako hanka biak, bizkorrago bezer biak, ezker eta eskubia. Entzuleok, ba, guk ez ezker gantxo eta ez punpa lasterrean aritzeko trebetasunik ez daukagu, baina elektrizitatea bai maite dugu eta gure gonbidatuek eragiten digute elektrizitate hori. Orain hiru gara, baina gehiago izango gara gaurko goizean zehar. Bai, adibidez, Asier Hormaza aktorea izango dugu gurekin kafe hutsa hartzeko. Estreinu giroa murgilduta dabil bera, eh? Baina tarte atera digu eta asko eskertzen diogu gurekin aritzeko. Gogoan izango duzue gainera hemen La Bankada podcastean ere izan genuela, ezta? Bai. Eta street art edo kaleko artearen inguruan ere ariko gara. Vandalismoa edo artea, artista batzuen hipokresia. Eta nik arte eszenikoen agenda ere ekarri dizuet. Euria omen dator eta antzokiak izan daitezke, ezta gure gotorleku egun hauetan. Bai, eta otsailaren 28an Bilboko Euskalduna ere izan daiteke gotorleku euriarentzako eta baita elkartasunerako. Saharari kantari ekitaldi handiaz ere hitz egingo dugu eta agian sarrera batzuk zozkatzen hasi beharko dugu jada, ezta? Eta herri zapalduekin jarraituz, Palestina antzeztokira egitasmoa ere ezagutuko dugu La Fundición aretoaren arduradunen eskutik. Hau guztia 2 orduetan, kabitzen baldin bazaigu behintzat entzuleok. Urtarrilak 9 ditu gaur eta ostirala da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin, zergatik begiratzen didazu horrela, Oihan, eh? Ez dakit esango duzu. Ei, pentsatzen nebilen, baina ez zait, bilan nebilen, hitza etorri. Lasai, lasai. Zuekin Oihana Maritorena geunde. Egun on. Ikusi dut eskuak mugitzen nola. Bai, eta pentsatzen ari zinen ez zer esan zen. Kaioa ez zait asko gustatzen. Ah, begira. Igual kalatxoria gauza bera da, baina hitza politagoa da, bai, hitza politagoa da, bai. Zu, Zurriolako kalatxoria izan zitezke. Oh, bira, hola polit, polit, Zuekin, bai. jaun andreok, Zurriolako kalatxoria Oihana Maritorena geunde, egun on. Nik uste nahiko, hontzaren girotik ikusten dudala, irudikatzen dudala gehiago. Bai. Zergatik? Ez dakit, aiztondoko hontza. Ah. Bueno, Ez, vale. ez dakit. Ba, bai, hontza izango naiz orduan. Pixkat begitan, ez dakit, bai, Hontzaren... Egizulengatik. Hori, bai. <laughs> Hori zuk esan duzu. Galdetzen ari Eskerrak ez nintzen, da beak esan du. Entzuleok zuekin Aiztondo bailarako hontza, Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Eta ni ze Hori letxi izango naiz. Ze esango dugu Eneko? Uf, Ja, ni ez batea ez bila, dakit. hola kontan. Ja, ni ere ez. <laughs> Tolosako... Nei xaguxiarra ateatzen zait, ez dakit zergatik. Xaguxiarra! Baina xaguxiar hitza gustatzen zaidalako, polita iruditzen zait. Ez. Ez dakit, ez dakit, ez dakit. Ez dago lehia. Entzuleok hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak begiratu behar dut, ja, 1103garrena du, goizak 10:23, urtarrilak 9, eta gu hiru hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan, eta 2 bider 2 ez dira 9, baina 3 ber bik 9 emango liguke. Eta ni horrekin ja, konforme. Hemendik esan dute Iñigo Arrai bihurria. Ah, begira. Mira, Oriako amoarraia. Bai, Esan daiteke. bai, zu gaina, pira, gaina gaur Kayak Basque Bai, Country Kayak Basque Country, tope. etorri zara? Bai, gainera, ez dakizu ze gauza den dualidade hau. Ze ni oso pozik jartzen naiz eguzki ikusten dudanean. Ba, baina, Bai. claro. Ze, bueno, ba, itsasora joateko piraguarekin edo mendira joateko, edo errekan ere ura baldin badago eguzkia, ba, nahiago izaten dut. Baina gure errekak nahiko hutsik egon dira azkenen urteekin hasi dira pixkat betetzen, baina ja egunotan ikusi dut oraintxe Esteren zubin, Baxena Parroan, antxe Donibane Garazitik pixka bat gora, metro terdi ur dagoela, gozo gozo aritzeko, eta esan, bia, asteburu hontan igual, Plan polita gara nere hankideak edo nere kideak, engainatu behar ditut. Beraz, Horretan hasiko zara zuzenean. Bai, horretan hasiko naiz, eh? Bai, hementxe zuzenean, helaraziko diogu Euskal Herriari, Kayak Basque Countryk, asteburu honetan ea zerbait antolatzen dugun, ze euria dator, euria ari du. Oraintxe, berriro diote, Esteren zubin metro terdi daukagu. Oso ondo. Eta Hemendik gutxira Izurkien gehiago. ere erreka nahiko betea zegoen. Betea zegoen, ez da? Bai. Nik uste erreka guztia betetzen ari direla. Bidasoa bera ere beteta egongo da. Seguro. Asteburu honek beharko du, ba, piraguak astintzeko asteburua, bai. Y no me gusta lo brillante, ni ver llorar a mi compadre. Prefiero morir que seguir adelante si no te tengo a mi costado otra vez. Mesedez esan baietz, ametsetan goiezela hegazien, tan itzuratzetik nau. Eta guztia esaten hasi naiz, baina ez dakit nora iritsi nahi nuen. Ez nonbaitetik abiatu gara, amoarraiaren kontuarekin. Hori da. Bai, hortik etorri da. Zer animalia. Bai, denok espero zenuten eguna iritsi da. Bihar zitusakien zozketa ikaragarria. Zenbakiak hartu dituzunei, adi, bihar telefonora. Agian zuen bizitzako deirik garrantzitsuenetarikoa jasoko baituzue. Ta bai, dantza gaur ere zoragarri dio Iñokerrek. Egunon gaztiak, egunon, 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 bai, nire maite duta da gaur elkarrizketa Zaldibiko Zak eta gero Escape Room Beasainen Oihana ikustera. Ah, benetan! Beasainen zara gaur, Oihana? Bai, Beasainen egongo gara Usurben. Ba, gorkantzi izango da. Oso ondo, ea gustatzen zaizun, esango didazu. Eta adi, Kulturzastek ere laster zozketa Zaldibiko kontzerturako. Zaldibiko ze kontzertu? Badaki Zaldibin kontzertu oso polita datorrela. Bai, bengo eta esan ezinen kontzertua. Baina gehiago igual izango dira, ezta? <laughs> Gora ostiralak eta gora zitueneko zozketa, juhu! Dantza 36 diote hemendik. Oh la la! 36? 35etik edo... Baina, Oihana dagoenean, neurketa, Gainditu egiten da sistema, dena, bai, ez? lausotu Ah. egiten da. Ez da ondo egiten Ah, du. Egia da, hau beti gertatzen da, eh? Baina edozer gauza egiten ari zarela, batek dakienean, danak hobetzen dira. Eta Oihana datorrenean, dantza hobetu egiten da. Izugarri, bono. Benetan diotut. Bastante fan, fane, La Chama, Tata, Chick Juárez, Denso eta konpainiak egindako bihotzian kantu honen, egia esan, eh? Maite duten tartean murgildu behar dugu entzuleok, zuen maite dutak ere helaraz ditzakezuen, noski, bai gure txataren bitartez eta baita gure WhatsApp zenbakiaren bitartez, ez? 6 zortzi zortzi, zazpi bi, bost lau, zortzi lau telefonoan. 6 zortzi zortzi, zazpi bi, bost lau, zortzi lau. Oihana, zein da zure maite duta? <laughs> Ba, begira, bi ekarri ditut. Maite dut ez bat, eta gero beti gertatzen zait, sarrera irakurtzen hasten garenean, maite dutak edo efemerideekin loturak egiten ditudala, eta hor ere maite dutak sortzen direla. Orduan hasiko naiz ezarekin eta gero Politarekin amaitu. Maite dut eza. Badago, eta nik aspalditik, edo, bueno, iruditzen zait, ez, gertatzen dela, umorea gazteleraz egiten denean, grazia gehiago egiten digula euskaldunoi. Edo, esan nahi dudana da, antzezlan batean bi esaldi gazteleraz sartzen dituenean jendeak parre egiten du. Eta igual euskeraz berdina esanda, jendeak ez du egiten. Eta nik hori ez dut jasaten, ze uste dut euskaldunok gai garela umorea egiteko, eta gainera ikusten ari naiz nere ikasleekin. Hau da, 9-10 urteko ikasleak inprobisatzen hasten direnean, batek gazteleraz esaldi txiki bat edo palabrota bat esaten dunean, zea bat, barre egiten dute. Eta euskeraz egiten dutenean ez. Eta ja oso txikitatik oso barneratua dagoen zerbait dela iruditzen zait. Eta atzo galdera egin nien. Ta zergatik egiten duzue gazteleraz edo zergatik sartzen dituzue eta zea grazia gehiago dauka. Ta ez dakit zergatik dagoen hain barneratua grazia gehiago dauka hori. Nik uste dut dela, agian adin horretan ere da zerbait, ez? Berria edo harrotu egiten dira, da erderaz esan detelako zerbait, ez? Ikastola baten barnean, ez dakit zer. Baina uste dut hasieratik eta oso txikitatik erakutsi beharko geniekela umorea egin daitekela euskeraz. Eta batek aipatu zidan, bai, era, ezagutzen duzu zirkuko paiasoa, ba hori oso graziosoa da. Ba hori, ez? Ba pixkat erreferente horiek ere izan ditzatela txikitatik, ze gero hori joaten da, handitzen garen heinean, eta bakarrizketa bat euskeraz ikustera joaten zara, eta erderaz esaten dunean aktoreak esaldia, jendeak barre gehiago egiten du, beste guztian baino. Orduan, ni beti antzokietan deseroso sentitu naiz, eta ikusten detenan ere txikiekin ja hori hain nabarmen, ba, kezkatzen nauen zerbait da. Baina maite dut bat ere badaukat. Oi, eta hori politago, bai. bai. Bai, eta izan da efemeridea, eta aipatu duzu, eta galdetu egin didazu, ea globoan ibili ginen sekula. Eta orduan globoarena irakurri dudanean, globoan egin nuen bidaia hori etorri zait burura, eta nik inun gaina Kapadozian, Turkian. Eta uste dut, bueno, leku askotan Bada pixkat globo aerostatikoaren paradisu bat, ez? Edo... Bai. Uste dut badela oso paisaia ezberdin bat ikusteko aukera. Pentsatzen dut globoan edo airean, ez? Dena ikusten dela ezberdin? Bai, eta dena izango dela polita, eta itsasoa bera, eta mendia, baina hango, ez, ba, paisai mota oso oso berezia da, arroka horiek, gero egia da globoz inguratuta ere bazaudela. Orduan, bai, oso esperientzia polita pixkat globo kalejira bat edo. Bai. Ui. Jakin izan ezkio igual trikitixa bat eman da. Eta hortxe jotzen dira, Ehun da Santi Mamina Kapadotzian. Ez litzateke txarra izango, bai. Eta gaina, unibertsitateko lagun pare batekin egin nuen, bere garaian beste lagun bat bisitatzera Turkiara joan ginenean, eta oso polita izan zen, eta bueno, beraietako baten urtebetetzea gainera gaur beraz, zorionak. Ismene. Zein da zure maite duta, Eneko? Ba, nik maite dut bat nekan, baina lehenago maite ez bat okurritu zait oraintxe bertan. Ez dakit maite eza den edo zer, baina orain La Txama entzun da, ba, bueno, gogoratu zait La Txamako Tuli edo, bueno, Chill Mafian egondako Tuli ere, ba, Argentinara joan dela. Eta taldea utzi duela. Eta hori Ah, egia da, ikusi dut zerbait. Bai, joan dela Argentinara behiak zaintzera. Edo horrelako zerbait ulertu nuenik. Buah, orain egin dezakete corrido tumbao ranchero. Bai, horrelako zerbait. Ez dakit zer egingo duten orain, baina Claro, baina ez dakit izan beharko zan, corrido tumbado ranchero, osea, mexicanoz edo gehiago... Edo Argentina... Hacemos corrido tumbado ranchero, eh? Ez dakit, osea, pixkat. Ja, ez dakit nola egingo duten. Nola bideratuko duten hau. Bai, beraiei galdetu beharko diegu momentu batean. Baina, bueno, hori batetik, eta bestetik, aurrekoan aipatu nuen, ba, bueno, oporra hauetan, ba, familiarekin denbora asko, bueno, asko izan naizela, eta oso ondo pasa dudala, eta aipatu behar dut, aurrekoan ez nuen esan, baina, lehengusu berri bat izan dudala. Ara. Aste honetan bertan, eta hori, nere maite duta. Oh, ze polita. Oso polita. Ba, abesti bat jarriko diogu zure lehengusu berri honi. Eunate izena. Eunate izena du. Bai, oso ondo. Ba. Dia, aspaldi jarri gabeko hau, eta gainera jarriko dugu musikariak.eus ataritik. Badakizue musikariak Palestinarekin mugimendua osatu dela, eta hainbat artistok, bueno, ba, Zera, Spotify plataformatik eta ez dakit beste plataforma batzuetatik ere, ez dute duguna atera beharko, eta tira, ba, giro horretan sortu da. Ba, musikariak.eus webgune plataforma, eta nolabait, bueno, ba, erabaki hori hartu duten edo hartu dugun hobeto esan da, ba taldeei babesa emateko modu bat ere bada, azkenean Spotify plataformatik ateratzeak sortzen du galera bat ikusgarritasunean, erreprodukzioetan, presentzian, eta bueno, ba, nolabait pixkat militantzia edo exigitu eskatu badaiteke, ba modua horixe ez, ba, beste plataformetan entzutea edota, ba, espresuki horretarako sortu duten webgune honetan entzutea izan liteke, eta hemen talde mordoa topa ditzakezue, ba, dagoeneko musikariak Palestinarekin 200dik gora taldeko osatzen dutelako, osatzen dugulako, eta bertan ba, musikariak.eusen topa dezakezue euren musika. Neskame izana lantegian bizi lanean hil, baina memoriak kantuta dantzetan iraultza pizten digu zainetan. Ongi etorri esklabuon festara, Belanotan alferrik da maskara, askatasun danborren lurrikara, ere egin duen zu berbera gara, zu berbera gara. Ba, nere maite duta badoa, eta da, nere maite duta da, aspaldi, egon ez zaren lagunekin elkartu eta sentitzea hori, dena ondo, pixkat oso eguneratu beharra, ba, denbora askoan ez zarelako egon, eta, bai, eta sentitzea dena ondo dagoela, ba, ez dakit, bai, gustatzen zait, gustatuko litzaidake gehiago esatea, ba, harreman oro mantentzen duzula oso sasoiko, baina egia da askotan, ba, bueno, ba, harreman asko ditugula, jende askorekin elkarbanatzen dugula gure bizitza, gure pasioak, gure lanak, gustuak, eta beti, ba, ezin izaten da, eta batzutan, ba, gauzak bat eta beste, ba, denbora igarotzen da, baina uste dut urrundu baino, ba hori denbora igarotzen dela, eta bai, gustatzen zait sentsazio hori, pixkat egon zen tokian ere, ba, badagoela, eta Oso polita izaten da, ez? Bai. Nik uste. Bai, eta sentitzea agurtzen duzunean pertsona hori, ze bai, egongo gara, hurrengoa ez da hain urruti izango denboran. Eta batzuetan izaten da, eta baldin bada ere, ba, bai, bueno, ba. baina, eta hor dago, eta presentzia hori, eta badakizu hor dagoela. Bai. Bai. Harreman horiek ere oso politak dira. Egia esan bai. Entzule, goizeko 10:35 eta gu bagoaz aurrera eta segituan, hori ba, gai eder baten inguruan hitz egin behar dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eguzkiak urtzen du goian gailurretako elurra. Uharka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak. Gorririk ikus dezagun Egia, argiz beterik burua. Bakoitzak urraturik berea, denon artean geurea, etengabe gabiltz zabaltzen gizatasunari bidea. Batek gose diraueno, ez gara gu asetuko. Bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Inor, ez inor, menpekorik. Mikel Laboa entzuten ari zarete, Oreka Teixarekin batera eta Laster Aziza Brahimekin batera. Saharari kantari proiektuaren diskoko lehen kantua da eta disko honen lehen notak ere bai. Duela hilabete batzuk Donostiako Kursaalen kontzertu erraldoia antolatu zuten eta bertan hainbat euskal artista izan ziren, izan ginen den esaten hasita, bai, hainbat artista sahararrekin batera kantatuz. Aziza Brahim bera, ziurrenik musika sahararraren artista handiena, artista nazioartekoena eta ezagunena ere bai. Ez zen kontzertu hartan izan, azken orduko gaixotasun bat medio, baina bizitzak bigarren aukerak ematen ditu eta datorren otsailaren 28an Bilboko Euskalduna Jauregian izango da kontzertu historikoa. Historikoa hainbat artista saharar eta bereziki Aziza Brahim bera ere, bertan izango delako, eta Aziza Eñaut Elorritarekin esaterako kantuan ikusiko dugulako, Desio bat izeneko kantuan adibidez. Desio bat du airean doa. Otsailaren 28an kontzertu historiko hori gertatuko da. Eñaut Elorrita izango da bertan, bertan izango da Aziza Brahim, bertan izango da Mikel Urdangarin, bertan izango da Jon Maia, bertan izango da Olaia Intziarte, bertan izango da Iker Lauroa, eta beste hainbat euskal artista, bertan izango gara postal kolekzionistak ere, eta kontzertu oso oso berezi izango da, poesia, narratiba, erresistentzia narratibaren estetika, eta musika noski, bertan hainbat artisten arteko elkarlanak emango direlako, eta tira, kontzertu horren inguruan lasai eta luze hitz egin nahiko dizuegu laster, baina jakinarazi beharko dizuegu, sarrera batzuk zozkatuko ditugula bertarako, eta hurrengo astean emango dizuegu honen berri, edo hurrengo astean esango dizuegu zer egin behar duzuen, otsailaren 28an Euskalduna Jauregian izango den Sahararen aldeko eta Saharar eta euskal musikarien arteko, harreman horren nolabait mugarri izango den kontzertu hortarako sarrerak eskuratzeko. Guk zozkatuko dizkizuegu entzule. في. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Nik ez nauk artista. Artisaua baizik. Nik ez nauk artista. Artisaua baizik. En esta letra no hay mensaje, el mensaje soy yo. Ça va bonsoir, je m'appelle Monsieur Le Crêpe. Je ne viens pas de Paris, mais j'ai des oiseaux dans la tête. Bat bi, check, microphone check. Osaima fucking MC, ta hortako behar dana dauket. Show some respect, mikrofono hartze baet panorama aldatzeta. Pull it up selecta, eyo, chat gutxigo rap gehiago peiote estope bazende bezala gurtu nere sekta. Iki begik ta itxi leihoko lesiak, ez utzi Aladinen zapatilak dantzatzen ez daki nahi. Kliperrari klik ez du gasik eske kasik, nahi nesasik ire lorez ez dit ezer jakin nahi. En aukiki nahik ez daukek nekatxeik batzeik, ta egia esatek antena baten te jartzeik. Gezurra emateik, baino kasi ez det fedeik, tobarix nahiko nuke goizetan zerue bera eroiko balitz. Ez ohiko flowa, selekta lowa, teleberrik herri honi berriz gezurra esan dio ba. Hemen inpernutik bota zuten piromano bat, poeten sasikumea. Kaleko artea ikuspen publikorako leku publikoetan sortutako arte bisuala da. Nik honela behintzat itzuli dut, ingelesez aurkitu dudan termino batetik. Deskripzio ofiziala edo kaleko artea ikuspen publikorako leku publikoetan sortutako arte bisuala da. Bai. Street art delakoa. Hori da. Street art euskeraz kaleko artea bezala itzuli da. Ze gauza denek kontzeptuak itzultzerakoan guk kaleko artea beste modu batera ulertuko genukeela, ez? Nola ulertuko zenuke zuk? Nik zuk kalean dantzan ikusten bazaitut kaleko artea dela pentsatuko nuke. Baina ez street, Baina ez street art. Nik ere bai, bai, niri Bai, ere hori etorri zait burura street art. Bai, orain Nik egia esan bakarrik irudikatzen ditut hola lehenengoan etortzen zaizkit marrazki bezalakoak. Hori da, street art, hori da, marrazkiak, Bai, ez arte bisuala. Bai, baina egia da kaleko artea ez dela bakarrik hori, ez? Hori. Ez? Ja, Bai, bueno. egia da, orain pentsatzen jarri naizela, bai. Itzulpena nahiko zabala geratzen Baina hori, dela, ez da? uste dut ez dut adibiderik topatuko orain, baina entzuleak uste dut ulertuko didala, kontzeptu gehiagorekin gertatzen dela. Ze kontzeptu batzuk, ba, ez dakit nazioartean ezagun egiten dira, ingelesez edo, ba, edo beste hizkuntzaren batean, normalen ingelesez, horri lotu egiten diogu esanahi bat edo ikuskera bat, eta gerora itzultzerakoan konturatzen gara hitzak beraz, kontzeptuak beraz bere kabuz ez zuela halako esanahi zehatza, ez? Ba, bazuela, bueno, erabileraren pisua. Eta galdu egiten dela kaso pisu hori, ba, erabiltzen ez den hizkuntza batera itzultzen duzunean. Eta uste dut hemen hori pixka gertatzen dela, baina tira, onartuko dugu kaleko artea street noski, noski. arteen, Bai. itzulpen modura. Hori da. Ba, bueno, kaleko artea edo street arta, nahi duzuen bezala, ez dago museo batean, baizik eta, no, ez da markoetan, baizik eta kalean bizi den artea da. Espazio publikoa lientzo edo mise, ireki batean bihurtzen da, eta han mezua margolana agertzen den tokia bezain garrantzitsua da. Baina, geroago eztabaida bat irekiko dugu, ze hemen eztabaida nahiko irekia dago. Street arta artea da edo vandalismoa da. Eta nork erabakitzen du zer den. Zer den. Zer den artea eta zer ez. Ba, bueno. Horretaz, Eneko ekarri diguzu hemen danetik, pixkat. Bai, bai. Bai, kontua da, eztabaida hontarako kostako zaizula hemen vandalismoa defendatuko duen inor topatzea, baina tira. Egingo Bai. dugu pixka deabruaren, abokatuaren lana. Ados, ados. Hemen Ba, bueno. itzulpenetan hasita ez deabruaren abokatu. Oso ondo. Bai. Bueno, hasteko, ezberdintasun bat egin, bo, grafitiak eta street arta ezberdindu egin nahi ditut. Ze, hasiera batean, ematen du gauza bera direla, baino ez. Grafitia letretan eta sinaduretan oinarritzen da eta idazlearen edo margolariaren identitatean, zentratzen da gehien bat. Eta sarritan nabarmentzean edo, nolabait, bai, nabarmentzean, jartzen du bere fokua. Street arta berriz termino zabalagoa da, eta bertan irudiak, mezu konplexuagoak, kritika sozialak eta landutako diseinuak sartzen dira. Eta baita, aipatu behar da, street artan teknika, milaka teknika daudela, arte hori aurrera eramateko, eta komunikazioa eta estetika sinatzea baino, gauza garrantzitsuagoa da. Mezua da, street artean, esango dugu, gauzarik garrantzitsuena. Eta bueno, orain bai pixka bat sustraietan sartuko gara, street arta 70eko eta 80ko hamarkadetan hiri handietan sortutako grafitietan hasten da, hip hop kulturarekin eta bueno, lurraldetan nortasuna markatzeko beharrari lotuta. Eta denborarekin ba sinadura azkar haiek forma konplexuagoak hartzen hasi ziren eta evoluzionatu zuten ba, gaur egun street art ezagutzen dugun horretara. Grafiti tradizionalak ez bezala, street artak mezua eta irudia lehenesten du eta edozein oinezkorekin komunikatzea bilatzen du. Hau da, edozein komunikazioa beti da street artaren ardatza. Hori bai nahi dut agerian jarri, bada gauza bat arte hau guztiz definitzen duena. Street arta ez da ausaz sortzen den gauza bat, baizik eta tentsio sozial, politiko eta ekonomikoak bizi diren lekuetan sortzen da. Eta bere izaera iragankorra edo efemerideak adierazpen aske eta errebeldea indartzen du. Eta horren atzean, ba, kanal ofizialek, nolabait hedabideek, politikariek, agintariek, enpresaburuek, nahi duzuen kanal ofizialek, ba, gertatzen ez den hori, edo beraiek kontatzen ez duten hori kontatzeko balio dute. Ados. Bai, beraz hemen beti egoten da eztabaida bat, ez? Artearen, ez dakit nolabait, hala beharrezko kutsu politikoaren inguruan, eta batzuk diote, ez, ba, artea estetika hutsa izan daiteke, bueno, eske estetika hutsa ere akaso politikoa da, eta hor eztabaida. Street artearen kasuan garbi dago, street arteak eraldatzailea eta behar duela izan. Street arteak politikoa izan behar du. Eta hori bai argi geratu da, ba, bueno, historian zehar egon diren margolari eta artistekin. Eta bueno, batzuk aipatu nahi ditut, agian bat edo beste ezagutuko duzue. Lehenik eta behin Jean-Michel Basquiat margolaria aipatu nahi dut, New Yorkekoa, Estatu Batuarra. Segurazki izango da arte eszena honen aitzindaria. Grafitiaren eta arte garaikidearen arteko zubia izan zen, nolabait, ba, grafiti mundu eta street art hori, ba, arte kontsideratzen hasi zen momentuko lehenengo artistetako bat izan zen. Grafiti gile bezala hasi zen, Samo ez izenarekin, ze beste aipatzeko gauza bat, orokorrean, edo gehiengoak street artean, jende anonimoa dira edo ezagutzen ez diren jendea eta ez izenak erabiltzen dituzte, ba, gehien bat beraien artea aurrera eramateko. Eta Jean-Michel Basquiaten artea bazan oso estilo gordina eta adierazkorra eta simbolikoa. Eta berak adibidez, ba, bera nola New Yorken jaio zen, baina bere gurasoak haitiarrak eta puertorrikoarrak ziren, beraz, ba, bueno, bere gai nagusietako bat, arrazakeria, boterea, identitatea eta kultura afroamerikarra ziren. Ba, bueno, bere jatorriei onetsiz. Bigarren artista bat aipatzeko, Jean René, hau Pariseko frantziarra, margolari frantziarra, JR ez izenez ezaguna, barkatu. Eta hau, ba, bueno, kaleko arteak giza eskalan egiten du, hau da, ba, bueno, egiten ditu arte nolabait erraldoiak, eta formatu handiko argazki gintzak eta erretratuak egiten ditu. Oso gauza guapoak egiten ditu. Bai. Bueno, aurretik aipatu duzun Basquiatek ere, baina niri Jean Reneren, ez dakit, kolpatzeko gaitasun hori, eta uste dut tamainari lotuta dagoela, beste norbaitek pentsatuko du askoz tamaina gutxiagoan ere kolpe hori lortu daitekeela, baina pixkat instalazio artistikoaren mugan, ez? Beti argazkiak badu instalazio puntu bat, eta nei asko gustatzen zait, bai, oso indartsua egiten zait. Bai, eta egia da baita Basquiat dala nahiko katartikoa bere artea. Ez dakit, ikusten badezute bere margolanak, ba, dia nahiko kolore pila bat, marra pila bat, ez dakit. Dia mila gauza toki itxi batean jarrita, eta bueno, orduan ba, ulergarriagoa da ba, JR gehiago gustatzea. Eta bere gaiak besteak beste dira identitatea, giza desberdintasunak eta errealitate ez ezagunak agerian jartzea. Zuen begiak auzotan ez ditugu nahi, ez ditugu nahi. Zuen keriak gure xokotan ez ditugu nahi. Zuen egiak lur hontan ez ditugu nahi, ez ditugu nahi. Kaskoak botak, mustroak arras, pelotak botaz, goiz eta arrats, beteriko kaz, ororako kapaz, deabru tropak, aingeru kapaz, beraiek topa, besteen talkaz, joka eta zure faltaz, ez egiten tronpa, dataz. Hirugarren artista bat aipatuko dugu, orain bai anonimoekin hasiko gara. Lehenengoa Blu da, BLU idatzita eta ez Blue ingelesezko blurekin, bazpare hori baten bat nahasten baldin bada. Eta honek muralismo politiko eta erradikala egiten du. Blu antza denez italiarra da eta Bolonian edo bizi da edo bizi izan du zen behintzat garai batean. Hortik aurrera, bueno, Hori da, dakigun guztia. Hori da. Eta bueno, formatu handiko horma irudiak egiten ditu mundu osoan eta bere gaiak dira, orokorrean kapitalismoari, gai antikapitalista, gerra eta botere gehiegikeria. Horiek dira bere hiru gaiak esango du. Hiru gai nagusiak. Eta baita bere obra merkaturatzeari uko egin dio behin baino gehiagotan eta bere muralak ezabatu zituen ekintza politiko gisa. Iepa. Behin edo beste. Eta hau aipatu nahi dut, ze ondorengoarekin Pixkat bifa dator hemen, eh? Ez dakit bifa den, baina Banks bai beef. Baino, badator bifa, bai da. Ba, ez dakit bifa den, baina badator bifa, bai. Ez, eztabaidatu nahi dut, ze, ondorengo artista Banksy da. Hau, bai agian da ezagunagoa. Bai, uste dute mainstream bihurtu den street artista bat, ez? Bai, hori da. Eta bueno, nolabait street arta merkaturatu egin du. Hau ere anonimoa da, eta dirudienez teorien arabera Bristolekoa da. Eta berak stencil teknika erabiltzen du, ze street artean, teknika bat baino gehiago daude marrazkiak egiteko. Eta bere Banksyren gaiak dira karga Estenzila da plantilla dagoela. Bai, hori da, plantilla batekin, sprayarekin, plantilla batez, margotzen duzu. Bere gaiak karga politiko, sozial, antibelizista eta antisistema antikapitalista handiko obrak dira. Eta non dator bifa? Ba hemen Banksyk bere obra batzuk antisistema eta antikapitalista direla, baina Banksy da seguraski, street arta eta bere artea gehien merkaturatu eta kapitalizatu duen pertsona. Eta hemen dago hipokresia, hemen eztabaida handi badago, street artaren munduan, ze batzuk esaten dute, ez, eske Banksyk egiten du hori, errealitate ezberdinak, agerian uzteko eta, kritika moduan, eta beste batzuk esaten dute, ja bai, oso ondo dago kritika, baina zure obra bat milioi bat eurotan saldu duzu, liburu bat daukazu, interneten ez dakit zenbat, hogeita piko eurotan, salduta, War and Peace uste dut dela, oker ez baldin banago. Eta orduan hemen dago eztabaida. Ez dakit zuei zer iruditzen zaizuen, antikapitalista edo antisistema izate hortan, zuk, kapitalista eta kapitalista bat izatea. Ja. Gai Oso sakonetaz, neri zaila egiten zait, eh? Gai konplikatua da. Bai, Kontraesan egia da. asko Eta ni, sartzen direlako bai. edo ditudalako nik neuk ere, seguraski. Eta nik ez dut Banksyren, joera artistiko, politiko, ekonomikoa erabat gertutik jarraitu. Nik ere ez. Egia da, badagoela niretzat gero beregan pixkat zuriketa saiakera bat. Ze askotan berak monetizatzen duen hori, gero, bestelako eragile eta ONG edo gobernuz kanpoko erakundeei eta, dirua eman izan die. Baina bai, pixkat iruditzen zait, ez dut esango, Amancio Ortegaren, medikuntza ikerketa tresneriaren, donazioen parekoa denik, baina bai, pixkat Bai, ez dakit, egia da, niri hemen sortzen zaizkidala, pixkat analisi ekonomiko politikoago bat egingo bagenu, Banksyk,. Lortzen duen diru hori esplotazio edo giza eskubide urraketarik gabe lortzen duela. Bai, hori egia da. Bai, Aberatsek, aberatsek edo inozo xamarra den norbaitek milioi euro dolar ordaindu nahi baldin badu, Banksyren obra autodestruible batengatik edo bere eskulanaz, pixkat hemen kontzeptu marxistetara joango bagina ere ez, bere eskulanaz ari da lortzen diru bat. Hor ez dago rentismorik, hor ez dago teoria politikotik uste dut ez dagoela nolabait leporatzeko gehiegi. Beste kontua da, bueno, ba, norbaitek esatea, ja, baina hau da, ezkertiar pijo bat, milioika euro dauzkana, eta dijoana, sistemaren aurka dagoenaren papera egiten, baina kriston diru pila dauka. Bai, ez da hor beste eztabaida ba, ze ezkertiarra izan ote zaitezkeen milioika euro amasatuta, edo koherentea ote den sistema kritikatzea milioika euro dituzunean kontu korrontean, baldin eta baditu, badirudila baietz, ez, hori da pixkate, Banksyrenen mundu hola ez ezagun xamar horretan eta bere misterio guztian ere, ba, horrelako kontuak ere batzutan ez dira oso oso agerian geratzen, baina uste dut nahiko onartuta daukagula hori gertatu ere gertatzen dela, ez, Banksyk baduel entzuten ari garen guztiok elkarrekin daukagun dirua. Bueno, akaso ez entzuleok, espero dugu zuen artean, egongo dela ere baten bat hola diru asko daukana, baina bai. Baina berriro diot, niretzat, lortzeko modua da, ez? Eta batez ere hor ematen diren vertikalidade edo jerarkiak niretzat artista batek, eta oso urrutira joan gabe ez, zifra gertuagokoetan, artista batek kontzertu batengatik bere poltsikora 20.000 edo 50.000 euro eramatea, bere musikariek 500 euro kobratzen dituztenean, hori politikoki gaitzesgarria da. Uste dut, ez dagoela ondo. Nahiz eta norbaitek pentsatu, jo, 500 euro kontzertu batengatik, ba, gero aztertuko genuke, hau ez dela diru asko, baina tira, beste kontua da hori gutxiagorekin ere egiten dira kontzertuak eta jotzen dute eta jotzen dugu musikariok noski. Baina hor badago, soldata orekan, soldata proportzioetan, desoreka bat, eta niretzat hor dago gatazka, politikoa, ezta? Eta hor badago rentismo puntu bat. Zu ari zara besteen eskulana erabiltzen, zure plusbalia bat, zure gainbalio bat sortzeko. Hor uste dut badagoela zerbait kritikagarria dena. Banksyren kasuan, hori ez dago. Dago bestalde bat, dago diru asko izateak sor diezaguken bueno, kontraesana edo danakoa. Hala eta guztiz ere eztabaida honekin beranduxeago jarraitu beharko dugu, edo beste egun batean berreskuratu dezakegu ze interesgarria da eta hemen badago mamia, baina estudio zentraletara jo behar dugu azken ordukoaren bila. Lander Martinez lankidea hantxe dugu eta Lander Martinez, egunon. Egunon, egunon zuei ere eta egunon entzule egun guztiei. Gaurkoan Euskalgintzaren Kontseiluak helduen euskalduntze eta alfabetatze sektorearekin batera landutako euskara ezagutzeko beharra helduengan sustatzeko proposamena. Dokumentua aurkeztu du Nafarroako Parlamentuan. Eskaintzak bi ardatz ditu: euskara ikasketen doakotasuna eta ikasteko beharra sustatzea. Lehenbailehen eta lehentasunez euskararen ezagutza unibertsalizatzeko iturri eta baldintzetan jarri behar dutela arreta azaldu diete politikariei Haize Otaño eta Joxerra Olano kontseiluko helduen euskalduntze alfabetatze sektoreko ordezkariek. Otañok helburu argi bat dutela zehaztu du, euskararen erabilerarako baldintza erosoak sortzea. Ostegun honetan egindako agerraldian egungo hizkuntza politikan koordinazio falta salatu du kontseiluak eta Euskal Herri osoa hartuko duen egitura egonkor eta iraunkor baten premia adierazi du. Agentzia batena. Agentzia hori erakunde publiko eta herri ekimeneko ordezkariekin osatzea proposatu dute. Bestalde, 1.800 euroko isuna jarri diete Gasteizko bi udaltzainei sudur hautsiarekin amaitu zuen adingabe bat atxikitzeagatik. Auzitegiak lesio delitu baten egiletzat jo dituzte, baina betebehar bat betetzeko jarduketaren salbuesle ez osoa aplikatu die. 16 urteko gazteak sudurra hautsita eta hainbat kolpe zituela amaitu zuen eta tratamendu psikiatrikoa jaso behar izan zuen. Jipoia 2023ko martxoan jazo zen Gasteizko Zabalgana auzoan, motorrean zihoazen bi agentek patinete elektriko batean zihoan gazteari gelditzeko eskatu ziotenean eta honek ihes egin zuen. Gerora udaltzainek gaztea gelditu eta momentu hartan eman zen erasoa. Bestalde, 45 manifestari hil dira azken orduetan Irango gobernuaren kontrako protestetan, 11 bat egun daramatzate mobilizazioek eta azken protesten ondoren balantzea hori da. Gainera, 2000 bat lagun atxilotu ditu poliziak. Oslon bulegoa duen Irango giza eskubideen behatokiak polizia benetako munizioa erabiltzen ari dela ohartarazi du eta Iran osoa interneta eten duela. Tehrango merkatuan hasi ziren protestak abenduaren 28an, baldintza ekonomikoekin kexu. Egoerak okerrera egin du azken urteotan, Ameriketako Estatu Batuen eta Nazio Batuen erakundearen isun eta eta blokeoak medio. Eta labur labur aipatzeko trafikoan 3,5 baino gehiagoko kamioientzat AP8 Irunen eta Baiona arteko mugan itxita dago. Eta adi ere garraiolariak A73 errepidea itxita baitago norantza bietan Baionan. Seinalea bigarren kafeko lankideei itzultzen dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko ba, Lander Martinez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe Naiz irratian, guk aurrera jarraituko dugu, eta ba, ez dakit Oihana, Eneko polemikarekin jarraitu nahi dugun edo beste egun batean berreskuratu nahi duzuen. Bueno, badago... Bueno, polemika, ez dakit polemika dagoen, baina badago. No, eztabaidaren nik lehen hasieran aipatu dut artea edo vandalismoa nahi baldin baduzue hoi, bueno, erantzuten dut minutu bat, bi minututan, zertan nere ustez, eta Bai. Noski. Dena zutzako. Vale. Ah, bueno, vale. Ba, eskerrik asko. Ez, artea edo vandalismoa. Vale, nere ustez artea da. Zergatikan? Ze azkenean mezu bat helaraztea esango dugu modu artistiko batean, hori ere nahiko zabala dela, baina adibidez irudi bitartez mezu bat helaraztea, niretzako hori ja bere hortan artea da. Vandalismoa izango litzake, adibidez, ez dakit, kalean dagoen margo bat, horren gainean, ba ez dakit, pertsonaia bati bigote bat margotzea, edo begiak beste aldera begira jartzea, edo ez dakit horrelako gauza nolabait itxustea, edo ez dakit ulertzen duzuen kontzeptu hau. Bai. Nolabait gauza bat itxustea. Nik hor ikusten dut vandalismoa, baino arte bat sortzean edo margolan bat sortzean nik ez dut vandalismorik ikusten. Zuek? Nik garbi daukat. Beste kontua da arte adierazpen horiek guztiak gustuko izatea eta ba, zein tokitan sentitzen ditudan organikoago eta zeinetan ez, baina iruditzen zait hau ja oso kontu personala dela eta ezingo genukeela nolabait tipifikatu, ez, hau vandalismoa da, hau zer da, edo, ba, niretzako vandalismoa ez da inoiz, akaso vandalismoa izan liteke, ba hori, ba, zure etxeko leihoan marraztuko balute. Hor ere, zalantza ditut, baina izan liteke, ez? <laughs> Baina uste dut street artak zerbait egin baldin badu, izan dela beti espazio utziak bereganatu, edo paretak bereganatu, edo nik hor ez dut espaziorik ikusten, ez dut ikusten, eta gainera vandalismo kontzeptua ez zait bat ere gustatzen. Uste dut hor badagoela konponente reakzionario bat, esango nuke asko jota desobedientzia zibil artistikoa egon daitekeela, ez? Ez dakit kontzeptua bera biltzen den, oraintxe ari naiz, zuk botatzen ari zara, eta ni hemen improvisatzen baino. Desobedientzia zibil kontzeptua erresago ulertuko nuke, eta ni desobedientzia zibilaren alde nago. Adibidez, gogoan dut, egon zela, gure herrian bertan Tolosan hainbat dendariei ateetan eta kristaleretan egindako pintada batzuk, hauen nolabait, bueno, erosketa baino, kritikatzen zuten arropa mota eta honek nolabait, estereotipo batzuk edo estetika batzuk, sustatzen ote zituen eta bar, <clears throat> eta gogoan dut horren inguruan idatzi nuela, ez dakit oso ondo, non, baina nonbait idatzi nuen, esanez, ni desobedientzia zibilaren aldekoa naizela, baina horrelako desobedientzia zibil bat egitea, ez dakit, 20 metro karratuko herri txiki bateko denda txiki batean bere arropa arroxa delako, ba, niretzat ez zela zentzuzko zerbait. Badagoela, gure herrian bertan, multinazionalen eskutan dauden dendak eurei horrelako kontuak leporatzeko, edo gure herritik oso gertu ere, horrelako, edo bestelako multinazional, giza eskubideen urratzaile diren, arropa erabat antietikoa saltzen diguten, eta askotan, nire inguruan behintzat erosten duten dendak, ez? Beraz hor, niretzako non eta nola horrek garrantzia dauka. Beraz, arteari itzulita, niretzako street artak lekua dauka edonon, akaso, ba, bueno, ulertzen dut, ez, street arta, zure dendaren kristaleran egitea lekuz kanpo legokela, baina uste dut hemen ere bagaudela, banagoela ni barkatu, jartzen, adibide gisa gertatzen ez den zerbait. Uste dut street artak beti topatzen duela leku egoki bat, bai. Bai. Beraz, ez da, niretzat ez du vandalismoaren kontzeptuan inongo tokirik, baina erresistentzia. Artistiko modura pisu politiko hori badu eta izan behar du. Oso Bai. guztiz ados. Bai. Guztiz ados dio Oihanak. Eta bai, eta hemen gogoan dute, inoiz saio honetan duela urte batzuk, ez, ja, uste dut Badira. 8. denboraldia osatzen ari garela, hemen konturatu gabe bigarren kafean, ez? Ah, 8, claro. 7. denboraldiaren karpeta daukagu. Bai, hori da, Gure esan behar driven, dut, bai. Oihan, baina Baina zortzi dira. zortzigarrena da. Sei Claro, lehenengoa pixka bat ordu. bai, 6 urte eta hori da, 6 urte eta 8 denboraldi. Pufa. Erraz esatea. Denboraldi bat harrapatu genuen apiriletik ekainera, hori izan zen denboraldi laburra. Gutxi esango lukete hori, Iñigo, eh? Ez dakit kontatzen zen. Asko bai. Gauza horrela. Eta landu genuen hau, ze Gasteizen egon zen udal adierazpen instituzional bat, ez dakit alkatea bera izan zen garai hartan, ba, pixkat vandalismotzat ejo zuena, eta hor polemika egon zen. Eta gogoan dut, nik brometan esan dut Euskal Banksy dela bera, hori ere beste kontua da, zenbatetan Banksy gaizki ahoskatu dugun. Bai. Beti gaizki. Eta Balu izan zen gurean bideo deiez, orduan Balu uste dut Amsterdamen edo bizitzen ari zela, pixkat street artaren eta eztabaida hauen inguruan hitz egiteko, eta uste dut ez dagoela kasurik, ez dagoela eztabaidarako espaziola oso handirik. Egia da, adibidez, nik kasu bat emango dizuet, duela gutxi Banksyren margolan bat ezabatu dute, Erresuma Batuan, oker ez baldin banago, margolan bat egin zuen, ba, lege, bueno, legearen, legegile bat, manifestari bat jipoitzen ari zela, margolan hori, eta handikan egun gutxira ezabatu egin zuten, eta borratu, eta hor bai egon zen, adibidez, honen inguruan berriz ere eztabaida sortu zen. Ez, baino artea da, ez, eske vandalismoa da, ez, eske ez dakit zenen aurka mezu bat, ez dakit zeni mezu txar bat eman nahi dio, bueno, neri ez zait iruditzen hori mezu txar bat denik, baizik eta adierazpen politiko bat kasu honetan. Adierazpen askatasuna ere sartzen da, ez? Horren azkenean. Bai, hori da. Claro. Eta nik uste dut adierazpena den bitartean, kasu honetan, artea dela. Bai, hor, pixkaten nire deabruaren, abokatuaren, Paper hartuko duzu. paper hori egite aldera, adierazpen askatasuna aipatu duzu zuk Oihana, ba ziur hor adierazpen askatasunak berak ere muga batzuk Ba, hori da, badituela, betikoa, ez? Non eta muga horiek gainera legalak dira, ez? Ohorearen eskubidea, derecho al honor delakoa eta bestelakoak. Beraz, noski zure adierazpen artistiko horrek norbait zuzenean iraintzen baldin badu, ba ziurrenik hor eztabaida bagenuke, ez? Eztabaida egon liteke eta gorroto delitu bat egotzi bagenioke adierazpen horri, imaginatu, eta oso gure sentsibilitatea ekarrita, balitz estetika artistikoa duen margo arrazista edo misogino edo matxista edo danako bat, hor muga bat ikusiko genukela garbi, ez? Beraz, uste dut bai, osea, muga batzuk badituela eta eztabaidarako espazio bat egongo litzatekeela hemen, baina bai, artea eraikitzailea den momentuan eta kritikoa den momentuan, eraikitzaile izaten den bitartean, ba espazio hori behar duela. Eta hemen uste dut, bai, askoz gehiago ere ez daukagula eztabaidatzeko, uste dut behintzat zertzela batzuk aztertu ditugula, baina norbaitek bere iritzia eman nahi baldin badigu ere, bai emailez, bai txatean, bai WhatsAppez, helarazi lasai zuen iritziak. Entzuleo, goizeko 11:13, bagoaz aurrera segituan arte eszenikoei helduko diegu eta agendari errepaso egingo diogu, gurekin izango dugulako segituan ere Asier Hormaza aktorea kafe hutsa hartzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz Irratia. Gure soinua. Ara, Oihana, hemen ze hartu zaigun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok bada kontzeptu bat asko erabiltzen duguna guk, batzutan pixka bat hola pentsatuko du entzuleren batek, hauek zera modernito itxura hartu nahi dute, kontzeptu batzuk ingelesez erabiltzen dituztenean, eta ez dizuegu ukatuko, ba, batzutan gu ere tranpa horietan erortzen garela, baina are gehiago erortzen gara, ba, jarraian hitz egin nahi dugun kontzeptuaren tranpan berean. Inoiz entzun gaituzue FOMOaren inguruan hitz egiten. FOMO berez, ba, ingelesezko kontzeptu bat da, eta egia esan ez dugu itzuli fear of missing out, zerbait galtzearen beldurra edo batez ere, uste dut literalki gehiago izango litzatekeela zerbaiten kanpo geratzearen beldurra, ezta? Ez egotearen beldurra. Hori da, ezta, eta FOMOa sentitu dezakezu ostegun batean arratsaldeko 5etan etxean geratu nahi, baina pintxopotea dagoela pentsatzen duzunean, FOMOa sentitu dezakezu, ba, hemendik urte beterako, bulegoren kontzerturako sarrerak erosten dituzunean jakin gabe bizirik egongo zaren ere, edo FOMOa sentitu dezakezu, ba, zure lagunek, pijama festa bat egin eta ai, joaten ez zarenean. Hori da, ikaragarri gaizki sentituko naiz, joan da, ze aurkeztu behar dut nire T F G-aren, ez dakit ze zirriborro data horietan, baina ez egoteak sortzen dit antsietate handia. Berez FOMO kontzeptuak, badauka, nolabait, oinarri zientifiko bat ere, ba, nolabait, badatorrelako, bueno, akademiko, enpresari eta, Harvard, aldizkariko, Harvard Business Review aldizkariko artikulu batetik 2004an, publikatu zuen, hau Patrick, McGinnisek, eta bueno, ba, bera ari zen nolabait, ba, bizitzen, ez, ikasten eta, irakasle bezala, eta, bueno, ba, bere lanketan sentitzen, ba, bueno, ba, ba, bazegoela, ez, evento sozialetan eta kanpo geratzearen, beldur hori, eta orduan, bueno, artikulu batean hitz egiten du honen inguruan, FOMOaren, inguruan. Artikulu horretan badatoz kontzeptu gehiago, ze FOMOak, forma gehiago ere badauzka. Nolabait ez da bakarrik, zerbaiten kanpo geratzearen edo irudikatzen ari garen hau, eta FOMOaren ansiedade horrekin asko jokatzen da merkantilki, eta horre. Bueno, euskal musikak ere adibide asko eman dizkigu azken hilabete urteotan, pentsa Pantxoa eta Peio ikusteko sarrerak ere agortu zirela, ez, urte bete eta piku faltan. Bueno, ba horrela pixka bat, Hori bada FOMOa. FOMOaren bidez, ez, eta aldatu da, eta artista asko dira, ez, FOMOaren kultura horri, sold outaren kultura horri heltzen saiatzen ari direnak, ez. Baina hemen sortzen dira beste bi azpi beldur. Batetik, aukera hobeari beldurra. Horrekin zer esan nahi da? Aukera hobeari beldurra da pixkat esparru askotara eraman genezake, baina adibidez, harremanetara. Eta hemen zita edo ligatzeko aplikazioetan gertatzen den zerbait da. Zu bazoaz aukeratzen eta aukeratzen eta aukeratzen eta pixkat merkantilizatzen nola harrematzen zaren. Eta norbait ezagutu eta hirugarren zitan zerbait gustatzen ez bazaizu, ba beste norbaitekin geratuko naiz. Ez, hor badago, bueno, badago aukera hobe bat topatzeko aukera eta horrek sortzen du holako joera bat. Baina hau askoz gauza xaloagoetan ere topa genezake, reeletan. Zergatik reelak pasatzen ditugu hain azkar? Reelak osorik oso gutxitan ikusten dira. Aukera hobe bila, ez da? Aukera hobe baten bila. Edo, ez dakit, zure kuadrillaren planak. Goiurik hainbeste, Goiurik gaur jai zuen, baina hainbeste gorroto duen printzipioz bai kontzeptua, hori dago aukera hobeari beldurraren tipologiaren barruan. Zuk ez duzu konpromisorik hartu nahi larunbateko plan horrekin, plan hobego bat aterako zaizuenaren beldur. Ez? Hor badago Bai. Baina niretzako nire aukera hobeari beldur nagusiena eta gehien gorroto dudana da nire buruarekin gertatzen zaidanean. Eta ez dakit hau inoiz gertatu zaizuen. De repente badaukazu arratsalde bat libre. Nik ez dakit, lio asko izaten ditut, izan musika, lanak eta bestelakoak, eta bapatean arratsalde bat libre. Gaur, ostiral arratsaldea libre. Orain, bapatean, Oihanak jai ematen digu gaur arratsaldean, imaginatu. Ez digo, jai daukazue. Eta esan zu, bueno, ba, arratsaldea aprobetxatu egin beharko dut gaurkoa. Eta esan zu, bueno, euria ari du, baina, ua, ze ondo egongo nintzateken Zumaiko spa batean. Igual nere gorputzak behar du, ez, atseden hartu eta spa bat. Buah, espara joango naiz, eta ze zara motxila prestatzen. Txanoa, toalla, txankletak eta... Ai, bai, baina, claro, eski igual kirola egin beharko nuke. Eta egualdi txarra dago, baina oraintxe xira jarri eta mendira joango banintz, buah, hori bai plana, eh? Eta WhatsAppean, bapatean, kuadrillako norbaitek idatzi dizu lagun batek, ze gero zerbeza batzuk hartuko ditugu. Eta hasten zara zure buruarekin borrokan, erabaki nahian zer egin nahi duzun. Eta aukera hobeari beldur horrek mugatu egin zaitu. Eta nik bukatzen dut askotan, haserre nere buruarekin, Noski. haserre nere buruarekin eta pentsatuz, ze letxe, ze demontre baino, hartuko al dut erabaki bat, plan bat, jota su, venga, spa, mendia, mendia, zerbezak, zerbeza, pianoa jo, pianoa jo, baino erabaki zerbait, eta bukle batean sartzen naiz askotan, eta hori bada, bueno, FOMOaren azpi aukera bat, ez? Aukera hobe bat izatearen sindrome hori. Eta dago beste bat, beste azpi FOMO bat, edo, bueno, FOMOaren kontzeptua izendatu zuenak, planteatu zuen beste bat, eta da zaharkituak geratzearen beldurra. Bai, eta ez da hainbeste, izan daiteke norbera, pertsona bezala, ez, ba, teknologia garapenarekin, atzera geratzearen beldur hori, eta horrek behartzen zaitu askotan, ba, gauza modernitoak, ikusi edo konsumitu nahi izatera, azken telesail hortaz mundu guztia ari da hizketan, eta zuk hori ere ikusi behar duzu, baina badago ere, ez dakit, presentzia, saretako presentziarekin ere beldur hori. Algoritmoak berak hori sustatzen du. Zuk publikatzen ez baduzu, algoritmoak zigortu egiten du zure presentzia saretan, ez? Beraz, publikatu ala hil. Ez baduzu publikatzen, ez zara existitzen. Eta horrek ikaragarrizko ansiedadea sortzen du. Hainbat artista ere ikusi ditut, euskal artistak eta honen inguruko hausnarketak egiten, ez? Edo azken tendentziak, ez, gure gorputzaren zaintzari dagokionez, korea landu behar duzu, egin behar duzu, kalistenia ariketak egin behar dituzu, badaukat zuretzako egunero 15 minutuko plan bat, abdominal horiek markatzeko, 18 urte zenituenan bezalaxe. Baina era berean pentsan duzu, jo, igual, aldizkako paraua egin beharko nuke, beste fasting edo, ayuno intermitente delako hau, edo igual egin beharko nituzke karbohidratoak kendu, ze orain mundu guztiak dio karbohidratoak kenduta, nere zelulak egiten duela autofagia, eta orduan horrek berritzen dituela zelulak. Eta horrela infinitoa. Bira, gaur arte Zoriontsuago bizi zinen. Bai, ez. Esan dituzun gauza hauek guztiek eragiten didatela, eta baina uste nun bakarra nintzela bezala. Ez, adibidez esan duzun lehen aukera hortan plan bat ez egitea, baina gero bestea datorkizu eta orduan ez erabaki ezin Autoboikot hori. Bueno, hori neri izugarri gertatzen zait. Neri hori uste dut egunero pasatzen Bai. dit, eh? Eta Bai. sekulako antsietatea sortzen da, eta agobioa. Bai, eta gainera, azkenean ez duzu ezer egiten bukatzen, eta ni orduan gehiago haserretzen naiz. Bai. Badakizu Ni imaginau parrandetan, beti, ja, parranda gutxi ditut, baina beti uste dut geratzen nintzela azkena, beldur ematen zialako, ze galduko ote nuen. Hor egote, ez egote horrek, ze suposatzen zuen. Bai. Eta hortxe, goizeko zazpik arte, jaka. Gero gustora, hori ere egia da. Baina Oihana goizeko zazpirak arte dantza egiten biharamunik ez balego bezala. Hori bai. Neri ere antzekoa gertatzen zait, onartu beharra daukat. Begira. Badakizu zer relajatzen duen asko? Lortzen baduzu, mobila modu avion jarri etxean, viniloa baldin badaukezue, horrelakoak bazarete, vinilotxo bat bestela, Debussy pixka bat jartzen duzue. Eta honek asko lasaitzen du. Norbait ariko da pentsatzen, buah, nik jartzen dut Debussy etxean eta kentzen dut mobila, eta anbulantziara deitu behar diote, ze ematen dit ansiedade atake batek mobila ez eukitzeatik. Baina Oihanak Debussy eskatu dit aste buru hontako arte eszenikoen agendari erreparatzeko, eta gutxi batzuk errepasatuko ditugu, dagoeneko gure kafe hutsaren protagonista bera ere gurekin daukagulako, baina segituan aurkeztuko dizuegu. Oihana, gaurtik hasita eta topera jarraitzen du. Bai, Ana Goitia. Ana Goitia Katanarekin, musika barrin, arratsaldeko zortzietan. Getxon izango da, beraz, hortxe bere bakarrizketa ikusteko aukera eta hemen Tolosan AA Aita, bakarrizketa izango dugu Jon Plazaolarekin Leidorren atxaldeko zazpietan. Lehen esan du Gorkak, ez? Beasainera joango zela gaur escape room ikustera. Ba, bai, han izango gara Usurbe antzokian 8:30etan eta estreinaldia daukagu Hondarribin aurre estreinaldia edo estreinaldia bezala. 8etan trajea eskainiko duelako Txalo Produkzioak, baina gero hitz egingo dugu honi buruz sakonago. Despotorropen lana Bilboko IK Ateneon eskainiko da gaur 8:30etan eta mikro ireki bat da. Ane Lindan eta Raquel Torresek zuzentzen dutena. Akelarre ikuskizuna, Virginia Imazen ikuskizuna, Legazpiko Latxarte aretoan eskainiko da gaur 7etan eta dantza proposamen bat Donostiako Kursaalen 8etan, Beltxargaren antzira, kasu honetan Txaikovski ballet taldearen lana. Baina biharko ere baditugu proposamenak, Eukaliptus, Jon Ander Urrestik zuzendutako lan hau Arrigorriagako Lonbo aretoan eskainiko da 7:30etan, eta Maria Goirizelaiak zuzendutako Romeo eta Julieta Amurrioko antzokian gaueko 9etan. Dantza pixka bat ere proposatuko dugu biharko, Karamel, Barakaldoko antzokian eskainiko da 8etan, Les Impossibles konpainiaren ikuskizuna da, eta sustantziak zergatik kontsumitzen ditugun hausnartzera garamatzan lana. Eta nik onartzen dut, normalean ez dut hola, bueno, proposamenak egiten ditut, baina ez naiz kritikan eta holakoetan sartzen, baina Karamel ikusteko aukera badaukazue, joan zaitezte. Sekulako dantza ikuskizuna, musika zuzenean duena, antzerkia ere sartzen duena testu bikain batzuekin, eta drogen edo sustantziak hartzearen inguruan, hausnarketa berezi eta oso indartsua egiten duena. Together to Get There, Bergarako seminarioan eskainiko dute 8etan, bi pertsonen arteko topaketa bat, eta oreka eta desoreka sortzen direna. Momentum, irakustaldi ireki bat da Oreretako Lekuona fabrikan 6etan eskainiko dena, eta dantza, antzerkia, kantua eta materialtasuna uztartzen dituena. Frantziatik dator eta Claire Lamotek, sortutako lana da. Umorez, hiru interpretek arketipo garaikideak zalantzan jarri nahiko dituzte. Eta zirku pixkat ere badugu, sustrai lana eskainiko baitu zirkus konpainiak Altsasuko Jortia kulturgunean 7etan. Baina entzuleok, suite bergamaskoni geratzen zaizkion, minutu pasatxo honetan, Oihanak, igandeko proposamenak ere kontatzeko aukera izango du. Asko ez ditugu, baina hemen daukagu nor naizen baneki antzezlana, Lezoko Gezala auditoriumen eskainiko da 7:30etan, eta korrikaren baitan sortutako kaka Lizarrako Los Llanos kulturgunean atxaldeko 5:30etan. Tantakaren badakizu plastikozko koloreak ez direla bizi izan ez da lana berriz, Durangoko San Agustinen egongo da 7etan, eta Aukeran dantza konpainiaren amama lana Santurtziko Serantes kulturgunean eguerdiko 12:30etan. Ba hauxe gure proposamenak entzuleok, baino ez genizueke fomorik sortu nahi. Etxean lasai geratu nahi baduzue bixi entzuten. Hori ere aukera bada. Goizeko 10:11 eta 28 minutu, bagoaz gure kafe hutsaren gaurko gonbidatu aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Asier Hormaza Elordui. Getxo, aktorea. Txikitatik izan du antzerkirako zaletasuna eta Getxoko antzerki eskolan oso gazte hasi zen. Ondoren, unibertsitate garaian informazio eta publizitatea zientziak ikasi zituen bertan, antzerki amateurrean ere aritu zen. Eta ikasketen hirugarren mailan zegoela izan zuen profesionalki aktore aritzeko lehen aukera. La Espada de Pendragón antzezlanean. 1991an. Garai hartako aktore handi askorekin partekatu zuen oholtza. Eta harrezkero, aktore ibilbide aparta egin du. 90eko hamarkadan, Camping Gags konpainia sortu zuen hiru lagunekin batera, eta 3 urtez aritu ziren bertan hainbat ikuskizun eskaintzen. Ondoren geldialdi bat egin behar izan zuten eta horretan geratu zen. Ordutik, antzerki, telebista eta zineman aritu da. Hasierako garai haietan, antzerkia zen lan gehien ematen zuena. Eta Euskal Herri eta Estatuko oholtzak ondo ezagutzen dituela esan dezakegu. Lan askotan ikusi baitugu. Abracémonos Folleville, Ernesto izatearen garrantzia, agian bere kuttunetako bat. Érase una vez o casi, emazte gaiaren semea, Hor al zaude, Arrastoa, Artea, Sisiforen paperak, Jokoz kanpo, edota gaur bertan estreinatuko duten trajea. Telebistaren bidez ere askoren etxeetan sartu da. Ander eta konpainia, Kilker Dema, Vaya Semanita, Irriki Town, Made in China, DBH, Goenkale, eta zinema ere barrutik ondo ezagutzen du. Hainbat dira eta bertan sortutako pertsonaiak. Kutsidazu bidea Ixabelen, Eutxin, El cazador de ladronesen, Sabinen, Operación Kontxan, El final de la nochen, Argin, El Comensalen, Maixabelen eta beste hainbatetan. Aktore on batek bost zentzumenak irekita eduki behar dituela esan du inoiz. Talentu eta intuizioarekin batera, pasio eta maitasun guztia aurrean jarri behar dituela. Eta horiek soberan ditu Asierrek, bere lan guztietan, arima eta bihotza jartzen dituela argi baitago. Esan dugun bezala, gaur bertan traje antzezlana estreinatuko du Hondarribin, Txaloren azken lana eta Joseba Apaolazarekin partekatuko du oholtza beste behin ere. Bigarren kafeko familiako kide aspalditik dela esan genezake. Lehen labankadan parte hartu zuen, eta guk Asierrek eta biok elkarrekin ere lan egin dugu. Aspaldi genuen gurera ekartzeko gogoa eta gaur estrenoaren atarian atera du guretzako tartea beraz, eskerrik asko benetan. Eta ongi etorri, bigarren kafeko kafe hutsera. Asier Hormaza Elordui. Egun on eta ongi etorri, eh? Egun on, txundituta. Nolako laburpen ederra egin duzu. Bueno. Bai, egia esan, enekien nitaz ari zinen edo beste batetaz, eh? Esan dut, oh, hainbeste gauza egin Oh, eta gutxi esan ditut, Batez ere, eh? aktore ibilbide ederra osatu duela esan duzunean, Asier Hormazak gora begiratu du aurpegiarekin. Bai. Igual, konfunditu egin dau, ez? Bai, seguro nitaz ari zaretela. Asier, lehenengo bi galderak nik egingo dizkizut eta gainontzeko ia denak Oihanak egingo ditu, baina baditugu gonbidatu guztiei egiten dizkiegun bi galdera. Aha. Bi hauetatik bat aukeratu behar duzu erantzuteko. Nik bi egingo Bai. dizkizut, bat aukeratu. Ara, Bai? begira. Lehenengoa da, zinema zuzendari bat, baletor. Eta esango balizu, aizu, zure bizitzan oinarritutako pelikula bat egin nahi dut, baina baldintza da, zure pelikula, zure bizitza barkatu ezin dugula osorik kontatu, baizik eta zure bizitzaren pasarte konkretu bat, momentu bat, edo kontatu behar dugula, zein momentu aukeratuko zenuke, zure bizitzako zati, zein zati eramango zenuke zinera. Hori da galdera bat. Vale. Bestea, nola bisualizatzen duzun zure hileta elizkizun, ospakizun, agur, danako hori, bi galderetatik nahi duzuna zuretzat. Osea, bietatik bat. Biak Bueno, erantzun nahi badituzu, biak ere bai, eh? Venga, biak. Ze leche. Bueno, ba, batetik, ze pasarte? Ba, seguruenik,. 15 eta 18 urte bitarteko nituen, bitarteko, bueno, tarte hori. Bai, pasarte 3 o 4, hiru Beraz, nerabezaro bete-bete hori. Bai, justu ja unibertsitatean sartzeko, zea, momentu horretan. Nik uste, bai, horiek. Horiek seguruenik. Ados. Bai. Eta, bueno, eta hileta erezkiduna? Edo hileta, jo, bai, hileta egia esan, hombre, askotan ja, claro, ja 55 urtekin ja, askotan hitz egiten dugu lagunen artean, da, bueno. Ja, zuri ere deitzen dizute tarteka seguro de deceso edo horietakoak saltzeko. Oraindik ez. Ba, niri deitu didate. Ah, bai? Benetan? Ez dakit ikusten duten oso bizitza arriskatua daramadala, 40 urterekin, baina, tio, bai, deitu izan du diate. Joder. Bai, ze badago seguru bat, inoiz pentsatzen ez duguna, eta nahiko genuke inoiz behar ez izatea, baino, eta nik, bueno. Bueno, ba, deituko duzue, aizu behar dudanean, Hori da, norbait deituko. Bai. Nik uste alerta bat piztu zitzaiela, pertsonarek 40 urte bete ditu, eta orduan hasi zirela deitzen. Benetan? Neri zait gertatu. Eta 40 bete ditut, eh? Ja. Eta 41, bai. Ba, jarrai dezagun Asierrekin. Ba, nik 55, eta momentuz, ez dute deitu. Igual bihartik aurrera. Ja. Ba, nere hileta festa, eta hori esana daukat. Osea, festa, favorez. Ez zaitezte sartu inon, hola leku ilun ta zea eta organo musikarekin. Mesedez, kalian, favorez. Kalian edo zelai baten, o ni mendizalea naiz, eta, o mendian, o intza zuen nahi zuena, baina favorez. Ba, holako zeo zer. Kale jira bat, Bueno, Pagasarrira bai, edo. bai, zea, hori da, bai, ospatu behar dena ez da, bueno, agurra baizik eta, bueno, bizi izandakoa, esan nahi dut agurra, ba, bueno, ba, aizu, festa baten, bagina bezala, ez, ba, lehen ere esan dezu, ez da, jaian da, bueno, kalean, eta hola, ba, bueno, norbera juten da, aizu, ni banoa, o beste banoa, ba, hori da, bizitza azken finean hori da festa batetik, ba, jendea joan egiten da, pixkanaka, pixkanaka. Gero, festa horretan, azkenean ez da inor geratzen. Eta hori da, gure belaunaldia ere, o bueno, behintzat, belaunaldi guztiek, ba, hori dute, rin, danak hasi gerala, eta, jip, de repente, ahí ba, ez da inor geratzen ja festan. Oiana, zuri FOMO ematen dizu festatik ihes egitea, goizeko 7ak arte geratzen zara, baina askotan igual falta zaizu pentsatzea, ba, festatik dena joango garela momenturen batean, ba, hori hartuko dut Asierren esaldia. Bai, gustatu zait. Bai, eske hala da, bai. osea, festa batera iristen zea, eta hala, bueno, dana gaude, eta de repente, eta ez dakit zer, ah, jun da, ja, ah, bueno, jo, ze pena, bueno, ba, ikusiko dugu. Ta, azkenean, claro, begiratzen duzu, eta esaten duzu, bueno, ba, jo, ba, bi geratzen gara, bueno, ba, pss, bagoaz, ez, ba, bagoaz. Bai, nik gainean ere aititeren hitzak gogoratzen ditut, 84 urtekin hil zan, orain dela 20 urte, eh? Baina, claro, berak esaten zuen, jo, eske ja, tx, nire laguna ja ez daude, ja, osea, ja, bakarrik nao. Egia esan, ta ja, ze Bizitza lana da, ja. Bai, ba, horregatik, ordu, bueno. Ba, holaxe, beraz festa. Festa. Eta nik hasierara, beti gustatzen zait hortik hastea, aipatu duzu pelikula hori egingo balute 15-18 urteko garai horiek hartuko zenituela, eta nik esan dut Getxon hasi zinela antzerkia egiten, nola gogoratzen duzu, ba, izen eman zenuen momentua edo gogori betidanik zenuen barruan? Jo, ba, egia esan, askotan esaten dut eta kontatu dut, ni, bueno, udalekutan eta eskautekin, nire ikastolako eskautekin ibiltzen ginen, eta ez dakit zergatik, baina, gauetan egiten ziren, ba, gauelatan da holakoetan, ba, bueno, ez dakit, o antzerkia, o behintzat, barrea eragiteko, edo, bueno, emozioak, eragiteko, ba, bueno, zea ikusi nuen. Claro, gaztea zarenean ez dakizu nondik datorren hori, edo zertarako, edo, claro, ez dakizu, nola, non kokatu hori zure bizitzan. Eta gogoratzen naiz, eta aurreko baten, telebistan esan nuen, ni Euskal Udalekutan, Abaigarren, konkretuki, ba, begirale batek proposatu zidan, a ber, zergatik ez nuen, bueno, aizu, antzerkirako, edo, bueno, behintzat, ba, bueno, bide hori, ez, lantzen. Eta, bueno, egia da ere txikitatik, o, bueno, aurretik ere, ba, bueno, aipatzen nuela etxean zeozer, baina ja 15, 18 urte horiekin, ba, ja, claro, erabaki bat hartu behar da. Eta, bueno, ba, bai, esan duzun bezala, bai, karrera hasi nintzen, eta aldi berean, ba, Getxoko antzerki eskolan, hango, tailerretan apuntatu nintzen. Eta gaina hor izan nituen, ba, hor esaten ziren, ba, hilabeteko, ikastaroak edo. Eta orain dela gutxi hil den Adolfo Fernández izan nuen irakasle tartean. Bai. Eta bera, azkenekoz apirilean ikusi nuen Bilbon. Ah, antzezlanen batean edo? Bera etorri zan, ni eta Lander Otaola ikustera. Ah, begira. Eta hori izan zan, ba, baita. Bueno, ba, bira, festatik. Agur esateko momentua, nik nekien, banekien zea zola, baina bueno. Orduan izan nuen Adolfo Fernández, Cesar Saratxo ere bai, eta orduan, bueno, eta hola izan zen, egia esan, eta gero zuk oso ondo kontatu duzun moduan, ibilbide horrela izan zen. Eta nola gogoratzen dut, ba, bueno, ba, hoixe, hara jun, da holako elkarrizketa moduko bat egin zuten hango zuzendariek, eta, bueno, ba, barrura. Eta barrura, eta gero jolastera, aizu. Eta jolas horrek jarraitu du, ba, bizitza osoan. Bai, konturatu orduko gainera, konturatu nintzen ja, ba, bueno, ordaindutako guztia ja antzerkiari esker egin nuela, eta orduan esan nun, jude, bueno, ba, badakizu, ogasuna eta ez dakit zer eta hazienda eta, bueno, IRPF eta deia dana, eta ja, onda, hemendik aurrera, ba, ja, ez dago atzera egiterik. Ez dago atzera egiterik. Pertsonaia asko egin dituzu urte hauetan guztietan. Nola sortzen du Asierrek? Badu moduren bat, uste dut testua eta kontestua eta testuinguruari ere garrantzia handia ematen diozula. Nola sortzen joaten zara pertsonaiak? Jo, ba, begira, gainera horretan beti ere norberak bere metodoa du, edo norberak ere, ba, egokitu du, ez da, metodoa, eta ezagutzen ditugun metodo guzti horiek egokitu ditu nolabait, ba, lana errestearren, ez? Nere kasuan egia da, eta hori aipatu dut askotan, testuan, istorioan eta jasotzen duzun, ba, bueno, istorioan dago informazio osoa, ez da. Gero zuk hor gainetik, borobildu dezakezu, osatu dezakezu, baina bueno, azken finean zuk, nola asmatutako edo behintzat edo zure gustuko diren datuak gehitzen dituzu, ezta? Nere kasuan nik beti esan dut, testuan, nere pertsonaiaz esaten denaz, horretaz baliatzen naiz, eta inguruan dauden pertsonaiek nere pertsonaiaz, esaten dutenaz, eta duten erlazioaz horretaz baliatzen naiz beraz. 80% informazioa nik uste dut horretan dagoela. Orduan horregatik nik garrantzia ematen diet eta idazleei eta gidoigilei. Nik uste dut horiek direla benetako heroiak, horiek dira. Ez? Entzun dizut elkarrizketaren batean, ez dakit oraindik jarraitzen duzun, ze elkarrizketa duela denbora dexentekoa den, da, lanbidea jartzen duenean nonbait ez, formulario baten edo holakoren baten, ez zenuela aktore jartzen, ez dakit oraindik ere ez zenuke jarriko, eh? Ez, Ibilbide honen guztiaren ondoren. Ja, ez dakit hor, zea, nahastu egiten dira, bueno, batetik, garai baten lotxa, seguruenik, ze norbaitek hori irakurrita esango luke, baina nola aktorea zin zea zua. Osea, lotxa, bestetik ere, ba, bueno, ez dakit, gizarte mailan ere, jode, oraindik ere badut, ze hori, nola ikusten dan, ez, aktore bat, o ze, ia pena aurpegiekin, ez, jartzen du aktorea, eta igual begiratzen zaituzte, eta ze, ostia, ez daukazu, nun akatzeko lekurik eta. Orduan, horregatik bai, oraindik ere askotan jarri izan dut, producción de televisión, da holako, bueno, behintzat hori, Bai, bueno, ba, beste, zerbait, ez, bai, bueno, aizue, ulertzen. Baina bai. Posible da hala ere, impostore sindromea batzutan garatzen dugula, pixkat uste denaren kontra, akaso gehien menperatzen dugun edo gehien bizi izan dugun esparru horretan. Bai, izan daiteke. Nere kasuan ere, horregatik esan dute, sozialki eta gizartean nola hartzen duten aktore bat edo aktorea esaten duen bati, hortik ere badijoa, nere kasuan. Gero ja norberaren, ba, bueno, edo kapazitatea edo aktore izateko ere hor sartzen da esan duzun impostore zea sindrome hori, ezta? Baina, bueno, nere kasuan ere badauka holako zea hori, ez? Gizarte pisu hori edo. Edo bai, edo jo, edo telefonoz ez dakit zer tal, ez dakit zer, eta betetzeko orduan, eta, bueno, atzerrira noanean, adibidez, Hor erresago askotan ere, bai, hor erresago, berdin zait. Gainera, aktore batengatik ez da inork kezkatzen. Ez, horregatik, bai. Kazetari jartzeko beldur gehiago izaten da bisatuetan. Ah, bueno, Ze kazetariok, normalean sortzen dugu halako ezinegona hainbat herrialdetan, edo bai. Eta nik hor beti musikari jarri izan dut. Ah, begira, ikusten. Baina, bai, eta ematen dizu, bueno, ba, haure titiritero ba. Titiriteroak. Ez omen gara oso. Baina dena den hor ere jarri izan dut, eh? TV production. TV broadcasting, bai. Esan duzu noizbait ere, aktore izateko ausarta izan behar dela. Hoixe. Oso ausarta. Oso. Gizartea ez delako aktorekin eta bereziki ulertzen ez duten ofizioekin, gizartea oso arrotza izaten dalako. Esan nahi dute, eta hor atera behar zara, ez dakizu nola hartuko zaituzten, bueno, goxotasunez hartuko zaituzten edo ez, orduan, ostras, bai, ausarta izan behar da, eta gero lana, ba, ikusten dugu, eta zenbat aktore eta aktoresa ikusi ditugu, estatu mailan edo ez estatu mailan, esan ez, ai, bat hau, jo, hau oso ona zan bata, nun, osea, ez dago, behin lan bat egin da, eta lan horrek oihartzuna baldin badauka, eta publiko aldetik erantzuna badauka, horrek ez du ezer esan nahi. Osea, ez daukazu segurtatuta eta inongo segurtasunik, hurrengo batean deituko zaituztenik. Orduan, ausarta izan behar da. Burua, eta hori ere askotan esaten dut, eta ikusten ari gara, Zenbat aktore orain eta gazte gainera desagertzen ari dira, bere buruaz beste inez. Orduan, hor atzean ere, bueno, aztertzeko badau zerbait, ze eskolatan oso ondo prestatzen dituzte pertsonaiak egiteko, ez dakit zer hor, baina ez dute prestatzen ofizio hau ezagutzeko. Ta ofizio hau ezagutzea da jakitea zer eta nola mugitzen diren hemen, lanak, nola mugitzen dan ibilbide hori, ze gertatzen dan ibilbide horretan. Eta, bakardadea, eta derrepenten, jainkoa zara, eta derrepente, ez do, aizue, ni zea naiz, hainbeste lore jaso zituen horrek, eta orain, na, ja, baina Baina orain ez dakit. Orduan, oso krudela da askotan, ofizio hau, Batzuentzat ez, baina gehienentzat bai. Give yourself up to me, like the river gives to the sea. Million salmon. Egia esan guztiz ados nago esan duenarekin, eta nik ere momentu askotan egoera holakoak eta ere ez bizi dituzu, eta batzutan zaude hor, gero ez zaude, gero ez zea inor, lehen esan duzu zuk, sareetan egon edo hil, batzuetan, aktore munduan edo telebistan zaude edo desagertu zara betirako ere, eta hori guztia kudeatu behar du norberak, eta hor, Eta niri pena ematen dit, ze ezagutzen ditut, ofizioa utzi duten, askok. Begira, herenegun, Urnietan izan genuen aurre estreinaldia, eta Niko Lizeaga etorri zen. Begira, bai. Eta nik askotan aipatu dut, eta nik berarekin lan egin izan dut, eta jo, laguna gea, eta ni izugarrizko pena eman zidan bere garaian, berak, ofizioa uzteak, ez. Orduan, horregatik, eta holakok ere beste adibide asko daude, eta, claro, hor ikusten dituzu, gau, norberak bere arrazoia dauzka, baina, funtsean berdintsuak egoten izaten dira hor. Eta pena izugarria, eta jendeak ere, galdu egiten ditu holako aktoreak, eta, bai. Bai. Zuk oso argi hitz egiten duzu, eta aipatu duzu hemen momentu askotan gizarteak nola ikusten duen, ez? Aktore mundua eta bar. Eta zuk gizartearekin eta gizarteak antzerki, zinema eta holako industria, bueno, gero sartuko gara, horiekiko ere ze jarrera duen kritikatu izan duzu, edo ze garrantzia eman zaion ere instituzioetatik kulturari. Bai, egia da gauza askotan, gauza asko aldatu direla, eta hobera egin dutela, baina egia da, gu hori, lehen esan duzu, ez, titiriterak, ez, hartzen gaituzte hola, aupa, txabalote, osea, esan nahi dute, ez, eta ze, ez dute, egia da, gizarteak ere, informazio falta horregatik, ez dakite, eta ez da euren errua, egia esan. Baina hola montatuta dago, gizartea. Lanbide batzuk tope-topean daude, eta horiek dira izan behar direnak, eta hortik gora. Osea, esan nahi dut, ingenieritik gora, oso ondo, hortik behera, ja, ja, zer da, zein da zuen aportazioa gizarte hontan? Eske hori da, ez? Nola ikusten duen gizarteak, berak gizartea. Eske hori da kontua, osea, ze behar duzu, zea bakarrik behar dituzu ingenieriak eta arkitektoak eta holakoak. Eta, bueno, ba, ez dakit, agentes de bolsa, eta holakoak behar dituzu bakarrik. Bueno, ba, holako gizarte bat nahi baldin baduzu, ba, ederki egin zazu. Baina nere ustetan denok dugu lekua, eta gizarte batek beharrezkoa du, behintzat, guztiontzat lekua bilatzea. Ba, claro, falta horretan, ba, aktoreak izaten dira, ba, bueno, ba, hoixe. Bai, entretenitzeko, bai, hemen zatoz zer egingo dute. Ba, eta, bueno, ba, los payasos de la tele. Hori. Osea, esan nahi dut, eske askotan, ulertzen. Orduan, bueno, baina ja, adin honekin nere adin honetan ja, guzti hori ja gaindituta pasa dugu. Eta egia esan, nik eskertu behar dut, antzokietara hurbiltzen dan jendea. Ostra, sekulako merito dauka. Holako egun batekin, pff, euri jasa, pom, pam, 10 euro, 12 euro, pum, ordaindu eta hori eseri zu ikusteko. Ostras. Ni hemendik hori luzatu nahi dut, osea, eske, <laughs> vamos, nik eskertzen dut, publikoak, izaten duen, eta nola mantentzen duen, jarrera hori. Eta bereziki gero, eta hemen Euskal Herrian, euskeraz egiten denean antzerkia. Eske, jendea ez da konturatzen, gure atzetik ez baldin badator euskeraz egiten duen aktorerik eta, galdu egingo da. Eta antzerkia euskera mantentzeko ere, ostra, sekulako lan egiten du. Ez dakit konturatzen garen horretaz bai, eh? Bueno, batzuk bai behintzat. Eta horiei nik eskerrak ematen diet, baina, ojo. Eta gaur, Hondarribira joango diren ikusle horiek, zer espero dezakete edo zer kontatu daiteke trajeaz? Esan dugu Joseba Paolazarekin berriz ere holtzan, askotan elkarrekin lan egindakoak zarete, Joseba eta biok, bai. Askotan, askotan. artean ere bazabiltzate, Ramon Agirrerekin batera. Konta iguzu pixka bat, zer da trajea? Bueno, ba, trajea lehenik eta behin, eta esan beharra dago, orain, antzerki obrak ja 70, 75 minutukoak direla, eh? Jendeari lasaita, eta ni ere hasiera hasieratik hasi nintzenetik, jo, ordu terditik gorako antzezlanak, jo, nik ezin nuen. Baina hasieratik, pentsa, baina, pff, eta orain ja ordu eta laurden, ze ondo. Baina guztiontzat, guretzako Eta ikusleentzat. Eta ikusleentzat. Zalantzarik gabe. Eta, ba, bueno, uztartzeko bizitza hori ere, ba, lagunekin gero afaltzera joateko edo, aizu, seme alabak dituzula, ba, joder, ezin dituzu igual 2 orduz utzi, baina, bueno, ordu terdi, bueno, ordu eta laurden, pa. <laughs> Orduan, alde hortatik oso ondo, Bikain. bikain. Orduan, gainera Hala ere, aldatu da, nik uste pertzepzioa bera ere, ez? Lehen, zenbat irauten du, <clears throat> alegia, zenbat haragi jarriko diazu platerean, bazen pixkat kuantitatiboki ere neurtzea, ez? 90 minutu. Eta orain pixkat alderantziz. Hau, ordu eta laurden, ba, ze ondo ze, bai, bai. Egia da. Pixkat. Eta gero hor badaude salbuespenak, ba, obra igual oso potoloekin, ez? Edo pelikulekin gertatzen da batzuetan, 2 orduko pelikula batzuk justifika dezaketela 2 ordu, baina beste batzuk baina askok ez. Eta gero badaude obra batzuk justifika dezaketenak iraupen luzexeago bat, ba, zama handia dutelako. Ez dakit, igual, oker nabil, baina Sisiforen paperak bera ere izango zen luzexeagoa, ez da? Bai, bai, baina ordu terdi, Ordu terdi. Ordu eta 35, ordu eta hortan, esan nahi dut, eta Bueno, bueno. eta hor oso antzezlan Baina potoloa handia. Hor ze Behar gertatzen zuen, zan, noski. Asko aktore ziren. Aktore asko, bai, bai. Orduan, publikoarentzat ere, ba, bueno, nahiko, osea, Hori da, batzuetan justifikatuta dagoela eta bazegoela hor, bai. bai, hori, mantentzeko mamia, baina orokorrean eskertzen dela bestela, ba. Bai, eta esan behar da ere, aktorentzat ere ordu eta laurdenean jartzen dugun hor, haragia zuk esan duzun moduan, energia Ikaragarria da. Ba, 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 osea, bi aktoren artean defendatzen duzunean, edo hiruz palaun artean. Hori da. Orduan energia ere kontzentratu egiten da. Beraz, ba, jo, publikoarentzat ere, ba, jo, leches, ba, hor ikusten duena da, ba, bueno, nahiko, ba, esperientzi positiboa dela, alde hortatik, ez? Eta trajearekin, ba, ze ikusiko dute, ba, bueno, lehenik eta behin komedia oso berezia Oso berezia, ze pertsonaiak oso berezia dira, bereziki Josebak gorpuzten duen <laughs> pertsonaia, segura eta oso pertsonaje berezia da. Eta hor gertatzen dena, ba, premisa hau da, beherapenetan merkatalgune batean, ba, gizon bat agertu da, bueno, traje bat erosteko nahian, ere pertsonajea, hain zuzen, eta emakume batekin, beste batekin suposatzen da baietz, baina bueno, bereziki emakume batekin borrokan aritu da traje hori eskuratzearren. Eta, bueno, hortik aurrera, ba, noski, segurata etorri da, eta ni eramaten nau bere seguratan gela horietako batera. Eta hor hasten da, ba, bueno, galdeketa, bueno, printzipioz, inozente batekin, baina hortik aurrera, ba, gauza korapilatu egiten da zeharo. Baina zeharo. Eta hoi guzti hori, ba, bueno, ba, komedia ikutu horrekin, gainera, bueno, ba, komediak ere kasu hontan erregistro, ba, anitz dauzka, esan nahi dut, ba, komedia, momentu batzutan, ba, nahiko arina, beste batzutan, surrealista. Beste batzutan, ba, bueno, situaziozko komedia, osea, esan nahi dut, eta egoera askotatik pasatzen gara. Eta emozionalki ere bi pertsonajek egoera askotatik pasatzen dira. Hitz egiten duzu moduagatik esango nuke gustagarria dela pertsonaia edo gustora, ez? Hola, ematen du jolasteko aukera edo Bai, jolasteko aukera, bai, Josebakin batera ere, ba, bueno, ba, jolasteko aukera, ba, paregabea izan dela eta izaten da. Eta bi pertsonaje hauek, ba, horixe. Nik uste dut katua eta arratoia bezala, hor, egia esan bietako bat, nire kasuan alegia kartzela baten moduan dago, hor itxita dago. Atera ezinik, eta orduan, ba, claro, atera nahian, baino aldi berean, ba, zea. Eta katua, ba, zurekin jolasean. Eske azken finean hori da. Eta joku horretan, ba, bueno, ba, ikusten dira ikustekoak. Eta hori guzti hori, ba, hori, 75, 75 minututan. Gonbidapena luzatzen dugu beraz ikusle. Bai, gaina, hona Tolosara etorriko gara uste dut. Esango nuke badituzuela bolo dexente dagoeneko bai, egia esan, bai, nahiko erantzun positiboa izan da, eta Tolosara gatoz ez dakit, martxoan edo, ez dakit noiz. Bai, badakit bazatoztela, baina noiz ere nik ez dakit, oraintxe buruz. Bai, baina hona ere bagatoz, beraz ere aukera izango duzue, hemengo tolosatarrak ikusteko. Eta aipatu dut artearekin ere bazabiltzala momentu hontan, ezta? Josebarekin batera eta Ramonekin batera, eta gainera hau artea berreskuratu egin duzuen lan bat da, duela urte dexente egin zenuten, Donostia saria ere jaso zuen. Bai, hori da, 2007an, pentsa zenbat urte pasa diran. Eta urte honetan ibili izan gara, eta orain ja bakarra geratzen zaigu, printzipioz martxoan, Lasarten uste dut. Eta hori da azkena, ja ibilbide hau ere oraindik, bueno, ez dakigu, agian atera daiteke baten bat hor despistaturen bat hartzea, ezta? Baina momentuz hori da daukagun, azkena. Eta zer izan da berriz ere lantalde horrekin obra bera hartzea hainbeste urteren ondoren, nola sentitu duzue hori? Jo, ba, oso berezia, ze lehen aldiz gertatu izan zait halakorik, eta gustora egia esan. Gustora. Nik gaina lehenengo esaldia gogoratzen nuen. Bai, eh? Lehenengo esaldia, bai. Nire lagun Sergiok kuadro bat erosi du. Hori, gaina Xabier dituzuenean, esan nuen, ostra, ba, lehenengo esaldia gogoan daukat oraindik. Osea, que ondo hasi gara. Bai. Ja, bueno, ya está. Etorriko da. Ensaiotan ja, bueno, aurreztu du denbora pixka. Gero etorri zen bestea, hor zegoen. Bueno, gero bai, tarteka. Aldaketa batzuk egin ditugu, egokitu, hainbeste urte gero, eta bai, nolabait, baina bai, eszenografia ere, eta gero ere, ba, bueno, Begoña zuzendaria, ba, bueno, garai hartan danak txuriz agertzen ginen, eta, bueno, nahiko kontzeptuala zen guztia. eta orain ez, orain egin dugu gauza, bueno, apartamentuak ikusten dira, eta pertsonajeak, ba, bueno, arropa Jantzitegiak ere garrantzi, bueno, hemen izan genuen zuen jantzitegia egin duen Leire bere garaian, bai. Eta oso, bai, nik ikusi nuen antzezlana, esan nuen, mira ze arropa txukun eta bai, horregatik, eta orain ere trajeen ere berak egin du. Bai. Ondo. Esan duzu hau komedia dela, trajea. Zuk egin duzu danetarik, komedia, drama, betiko galderak izaten dira horiek, baina zuk ematen diozu garrantzia eta lehen aipatu duzu emozioak, ez? Emozioak jendearengan sortzeari. Bai. Hori da zure lanbidetik adibidez gustatzen zaizun gauzetako bat edo gehien agian. Bai, hori da, bai, asmatu duzu, hori da. Gure lana hori da, emozioak piztea. Berdin zait, bueno, emozioak badakizkigu zeintzuk dien, baina bueno, esan nahi dut, eta sentimendu horiek ere nolabait, sentimendu horiei ere, ba, bizi ematea. Hori da gure lana. Jendea, bere egunerokotasunetik atera, zine areto baten sartu, antzoki batean sartu, edo telebista piztuta, zerbait, diferente bizitzea, zerbait, bai, emozio horiek piztea, ez dakite zergatik, eta ez dakigu, ni ere ikuslea naiz, orduan, baina hori ikusi nahi duzu. Zergatik? Ba, hasieran ez dakizu, bai, ez dakit zein dago, ez dakit, baino istorioa, nik istorioari ematen dio garrantzia, orduan, bueno, istorioaren atzetik zabiltza eta gero ikusten duzu, gero gustatuko zaizu, ez, edo, bueno, baina horren atzetik zabiltza, bila. Hori galdetu behar nizun, justu zer bilatzen ote zuen Asierrik ere, ez? Beste lan bat ikusten duenean, ba hori, hor zerbait piztea edo. Bai, orduta piku edo, bueno, dana dala, ba, bueno, hor, a ber, ze mugitzen didan, ze ikaskeetakin joten naizen, edo ze ikusten dudan, da, ze nolako, ze ordu terdi edo ordu eta laurden pasatzen dudan. Esan dugu trajea, ez dakit, ze artearena esan duzu martxoan gelditzen zaigula emanaldiren bat. Baduzu esku artean oraintxe beste lanen bat edo proiekturik konta daitekena, ze batzutan badakigu, bueno, gauzak ez direla Ba, begira, urrian, datorren urrian, Arriagan estrenatzen dugu Lander Otaolak eta biok. Oso montaje berezi bat. Ze, bueno, apirilean izan ginen Pabellon 6 Bilbon. Han antzerki obra laburrak egiten direlako. Bai. Eta, bueno, publikoaren saria irabazi genuen. Bilbao 2035 antzezlan batekin. Eta hor bi pertsonaje ziren. Eta, bueno, ba, jende askok esan zigun, jo, bertsio luzea egin behar duzue, hau luzatu egin behar duzue, eta, bueno, horri heldu diogu, eta hortan ari gara, eta Arriagari gaina eskerrak eman behar zaio, ze, bueno, gurekin apustua egin du, eta aurrera goaz, eta, bueno, ba hori, urriaren 23an eta 24an han izango gara. Montaje honekin, eta gero ez dakigu mugitzerik izango dugun, pentsatzen dut baietz, plaza bat bestera joango garela, baina printzipioz hori da, ba, bueno, esku artean dudan antzerkiari dagokionez. Elkarrekin idazten ari zarete, barkatu. Sí, elkarrekin ari zarete. Idazten ari zarete elkarrekin edo? Ez, Landerrek idatzi du, gero egia da, ba, bueno, lantzen dugula horren gainetik, eta, bueno, ba, gauzak kendu, ba, bueno, ba, zure aportazioak ere egiten dituzu, hau gehitu, hau kendu, eta estilo aldetik ere bai, baina, bueno, eta gero Ramon Ibarrak zuzenduko du. Aurrekoa ere berak zuzendu zuen, eta, bueno. Ba, urria heltzen denean bigarren kafe bat hartzeko aitzakia ere hartuko dugu, ze itxura ederra dauka. Una historia de Bilbao du izena, eh? Baina horrek ez du esan nahi, Bilbokoa ez denik ez du ikusi behar, bai. Ze, hortaz hitz egiten denaz unibertsala da, unibertsala. Entzuleok, ba, unibertsala da antzerkia eta urriko lan horren inguruan ere ariko gara, baina gaurkoa trajea, estreinaldia Hondarribian, arratsaldeko 8:00, eta hemendik aurrera ere, ba, trajeak egingo duen bide horri, ba, gertutik jarraitu eta guk ostiralero gure arte eszenikoen agendan ere, ba, emango dizkizuegu, non eta noiz izango direnaren berri. Asier Hormaza, plazer bat, gaur zu gurekin izatea. Neurea izan da, Kaka pila gaur eta izango gara. Mila esker. Agur bai. Oihana Maritorenak enbe datorren ostiralera arte. Bai, datorren aste arte. Eneko Iturbe astelehenean uste dut elkar ikusiko dugula. Bai, seguraski. Eta entzuleok plazer baduzu astelehenean goizeko 10:05ean hemen izango gara. Asteburu ona pasa eta zintzo ibili. Aio. Keep calm and bigarren kafea.